gure agurrik beroena gaur gurekin egoterik ez daukan Gotzone Larraste zinegotziari, eta bestetik aurreko bozeramaile batzordean finkatu genuen bezala, aipatu ingo dugu, aztergaien zerrenda osatu indugula hainbat moziorekin, eta beraz, planteatuko duguna da mozio horiek esatea, lehenengo, bigarren bozketara aurkeztuko dugu aztergaien zerrenda berria horrela izan dadin, eta gero ja ekingo diogu gure gaurko egitekoari, ondo iduritzen bale mazaizue. Beraz, gure gai zerrenda kontuan hartzen baldin badugu, joan den asteartean egindako eginbidearen bidez gai zerrendatik kanpo utzi genuen 2021eko plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda aldatzeari buruzko proposamena. Hemendik dijoakio gure eskaria udal idazkaritzari 15 eguneko epean dagokion txosten juridikoa aurkeztu dizagun, lan hori egiteko hori jorratu ahal izan dezagun, eta baita ere gogorarazi nahi nuke zinegotzien informaziorako eskubidea bete ahal izateko, eskatutako txostena eta agindutako txostena oraindik eginkizun dagola, eta lehen beharko genukela gogorarazi nahi dut. Berez, aurkeztutako mozioen zerrenda aipatuko dut orain, eta aurkeztutako mozio horiek bozeramale bileran adostutakoaren arabera, honako mozio hauek osatuko dute. 10. puntuaren ondotik, 11. puntua izango litzateke Abotxanitzek harrera programari buruz aurkeztutako mozioa. 12. Barkatu, oso bajo entzuten dut, ez da gizia gertatzen da. Zue bai, ondo entzuten zuen? Oso bajo. Ez dakit arazoan eria den, edo Josuren ordenagailuarena den. Nik oso ondo entzuten dut. Bai, nik ere bai. Josu, igual volumena... Nik ere ondo entzuten dut. Volumena altuago jarri behar izango. Segituko dut. Ia orain... Josu, orain hobeto entzuten dut? Baietz esaten du. Vale, eskerrik asko. Vaya pasada. Orain dena entzuten dugu, Josu. Dale. Bai. Orduan, esaten ari nintzena, 11. puntu modura Abotxanitzek harrera programari buruz aurkeztutakoa. 12. Abotxanitzek hirigintza garapenari buruz aurkeztutakoa. 13. EAJak horri erantzuteko aurkeztutako mozio alternatiboa. 14. EAJaren eskutik Amazon banaketa zentroa Samuitz merkatarien elkarteak aurkeztutakoa, eta proposatuko dugu hori izatea gainera gaurko gai zerrenda, ala onartzen baldin badugu behintzat, lehenengo izatea. 15. EH Bildu gizarte zerbitzuen euskal sistemari buruz aurkeztutakoa. 16. EH Bilduk Eusko Jaurlaritzari udalentzako ezoiko funtsa eskatzeko mozioa. 17. EH Bilduk muga pasabideen itxierari buruz aurkeztutakoa, eta gero izango genituzke gobernu organoen kontrolerako 18. puntu modura dekretuak eta 19. puntu modura erregu eta galderak. Aipatzen duen bezala, horrelakoetan egin ohi dugunez, herri elkarte, herri talderen batek bere ikuspuntua eman nahi baldin badu mozio baten inguruan, finkatu ohi dugu, berez udalbatza eten momentu batean, haren ordezkariari hitza eman 5 minutuz, bukatzen duenean udalbatza berrasi, esan dezagun, eta debatea eta bozketa egitea lehenengo puntu modura. Horixe izango litzateke, aipatzen genuna Amazon banaketa zentroari buruz egiteko. Ez dakit argi esan dudan, denak ados baldin bazaudete, hori egingo genuke, proposamen hori. Gure gai zerrendaren moldaketa eta lehenengo puntu modura mozio batetik hastea proposatuko genuke. Ados gaude denok?
kontrakorik ezpada, eta ondo iruditzen bali mazaizue, horrela finkatuko dugu, eta lehenengo hori bera egingo dugu. Udal idazkari Andrea ez dut ikusten, barkatu, pentsatzen dut hortxe egongo dela. Bai? Ez dut. Barkatu txomin, Bai. nago ordenatzen, zera, mozioa. Bai. Zerbait errepikatu behar nizuke berriz? Bai, mesedez. Ordena, hoien ordena zeren daukat denak naztuak. Bueno, esan dut. 11. puntu modura, gure zerrendari jarraituz, beraz 10. puntuaren azetik. Abotxanitzek harrera programari buruz aurkeztutakoa. 11. Bai. 12. Abotxanitzek hirigintza garapenari buruz aurkeztutakoa. Garapena. Aitzol, bai. 13. Bai. Horri erantzuteko EAJak aurkeztutako alternatiboa. Alternatiboa, 13. Bai. 14. Baina lehenengo jarriko genukena, Amazon banaketa zentroa. Amazon banaketa zentroa. Hemen. Esan dugu, hau, 13, baina 14. Baina lehenengo tratatzeko. Lehenengo tratatzeko. 15. EH Bildu gizarte zerbitzuen euskal sistemari buruz, aurkeztua. 15. 16. EH Bilduk Eusko Jaurlaritzari udalentzako ezoiko funtsa eskatzeko mozioa. Eta 17. Mugarri pasabidekoa. EH Bilduk muga pasabideen itxierari buruz aurkeztutakoa. Onda. Eta hoien ondotik, izango genuke gobernu organoen kontrolerako, bai dekretuak eta bai erreguta galderak. Bai. Ados? Bai. Orduan? Bai. Bale, hasingo gera orduan. Oraintxe bertan aipatu dugun bezala, berez gure araudian ez dagolako bestela jasua, orduan egingo genuke halako eten bat, eta gonbidapena egingo genioke Sonia Erzeri, Amuitz Merkatari Elkartearen izenean, bere ikuspuntua eman dezan, Amazon banaketa zentroari buruz. Sonia, zurea da hitza, eta nahi duzunean. Orain entzuten zait? A ber, entzuten zait ongi? Bai, oso ondo. Vale, arratsaldeon guztioi. Bueno, hasiko naiz. Mozio hau aurkeztearen arrazoi garrantzitsuenetakoa, da Amuitz bertako merkataritzaren alde dagoela. Eta bertako merkataritza bai zaindu eta bai sustatzeko, hori nahi baldin badugu, Amazonik uko egin behar diogu. Bai guk eta bai zuek. Ordan, hontaz aparte, beste askoze arrazoi gehiago daude. Amazonek momentu honetan sortu nahi duena da monopolio bat. Monopolio bat lortu nahi du bai ekoizleak eta bai hornitzaileak presionatuz. Berak jartzen ditu prezioak eta jokoan sartu nahi dena sartzen da eta bestela kanpoan geratzen zea, ez? Eta beste alde ere, kontsumitzaileak egiten ditu manipulatu, Amazonek saldu nahi duena, erakutsiz edo salduz. Orduan, guk ere pentsatzen dugu ezagutu behar dela, pertsona bakoitzak klik bate egiten duenean Amazonen zer dago hor atzean zer dagoen, ezta? Gero beste aldetikan, Amazonen plataforma honekin bertako merkataritza ordezkatu nahi du, ez? Hiriko merkataritza desagertuz. Eta ondorioz, hemengo enpleguak suntsituz eta enplegu prekarioak bultzatuz. Gero bestalde ere, badaukagu beste arrazoi oso garrantzitsu bat izango zela ingurumenaren aldetik.
Badakigu Amazon dela oraintxe bertan munduko enpresa kutsagarrienetakoa. Egunero ikusten dira, nik hemen herrian egunero ikusten ditut, 3 edo 4 furgoneta Amazonekoak. Askotan erdi hutsa joaten dira. Ze beraiek daukaten banaketa sistema masibo horrekin, azkar entregatzeko, egin behar dutena da, furgonetak erdi hutsik bidali, eta berdin da astean zehar edo asteburuan. Orduan, hori oso kutsagarria da, ez? Gero gainera, kompetentzia desleiala egiten du. Ze guk gure zergak ordaintzen ditugun bitartean, beraiek paraiso fiskal batean daukate beraien sedea, eta orduan, hango zergak ordaintzen dituzte. Beraz, guk pentsatzen dugu, Lanbarren auzoan uzten baldin badegu Amazonen plataforma logistiko hau jartzea, ekarriko ditula arazo pilo bat eta oso ondorio negatiboak. Alde batetikan, bai Bidasoaldea, Oarsoaldea eta Gipuzkoaldeako gertuko merkataritza suntsituko du. Gero, beste aldetikan ere, beste furgonetekin ere garraioa, errepideak kolapsatzen ditu. Lan prekariak sortu, bertako lanpostuak suntsitu, eta pixkanaka joango dira herri guztitako denda txikiak ixten, eta geratuko da bat bakarra, eta izango da Amazon. Orduan, guk udalari eskatzen dioguna da, mozio hau aho batez irtetea, ez? Eta, askotan hitz egin da udala konpromezu bat daukala gertuko merkataritzakin, eta berak nahi duela gertuko merkataritza sustatzea, nik uste dut egiteko erabat izango litzatekela mozio hau aurrera ateratzea. Eta nire partez, hori izango zen gure argumentazioa. Mila esker, Sonia. Bai. Eta orain, eskerrik asko, orain guk egingo duguna da, udal taldeek bakoitzak bere ikuspuntua eman, aurkeztutako mozio honi buruz, eta gero bozketari ekingo diogu. Geratu naiteke? Bai, baina mikrofona itzaltzen bali baduzu, mesedez, bai? Bai, itzaleko. Hori da, bai, eskerrik asko. Orduan, zuri, iruditzen bali mazaizue, orduan ingo dugu onditik txikira, saioak, eta gero bozketari ekingo diogu. Beraz, kasu honetan, EAJaren izenean, Maria Serranok hartu behar du hitza, zurea duzu. Eskerrik asko. Hondarribiko udalaren udal gobernuak urteak daramatza merkataritza sektorearekin elkarlanean gertuko merkataritza bultzatzeko. Sentsibilizazio kanpaina ugariren bidez, Hondarribiko merkataritzari balioa eman nahi izan diogu. Kalitatezko merkataritza daukagu, produktu berezitua eskaintzen duten butik txikien ereduarekin. Argi dago erosketa eredua aldatu egin dela azken urteotan, ez gara fenomeno berriaz ari. Erritmoa eta bizioiturak aldatu dira. Berehalakotasuna eta erosotasuna bilatzen ditugu askotan. Baina era berean, gero eta gehiago bilatzen dugu bereizketa, aholkularitza eta erosketetaz lasai gozatzea aisialdiko uneetan. Eta osagai horiek guztiak tokiko merkataritzan bakarrik aurki daitezke. Pero no podemos dejar de lado los medios de comunicación online. No pueden ser vistos como un enemigo, sino que tenemos que ser capaces de trasladar la idea de que el comercio de proximidad también puede y debe aprovechar las ventajas que ofrecen las nuevas tecnologías para conectar con sus clientes y sus potenciales clientes. Utilizar esos canales para fidelizar a los clientes y para mostrar todo lo que tienen. En el camino de la modernización y aprovechamiento de las nuevas tecnologías, acompañamos desde hace años al comercio local y entre nuestros objetivos para este año también lo está. Bukatu aurretik, argi utzi nahi dugu ere, erakunde guztien independentzia respetatzen dugula, eta ez dugula inoren konpetentzietan sartzeko asmorik. Udal honen eskumenetarako eskatu dugun errespetua besteekiko erakusten dugu. Hasieran azaldu ditugun arrazoi guztiengatik, Hondarribiko Amuitz Merkatari Elkarteak aurkeztu duen mozioari EAJ taldearen babesa eskainiko diogu eta alde bozkatuko dugu. Eskerrik asko, Abotxanitzen izenean, Igor. Bai, arratsalde on guztioi, eskerrik asko alkate jaunari hitz emategatik, eskerrik asko bereziki Sonia Ercea Amuitz Elkarteko ordezkariari aurkeztutako mozioagatik, oso ongi adierazten baita bai zuen kezka, baita
langile sindikatu eta talde ekologistek adietzera ematen dutena ere. Oso interesgarria iruditzen zaigu, eta beste behin ere esan beharra daukat, hemen udalbatza honetan merkataritza ereduari buruz jardungo garela. Kezka beraz nabarmena da, ez da oraingo gauza, baizik azken urteetan jardun honi buruz hitz egiten aritu gara udalbatzan, Hondarribian beraz, eta gaur ere mahai gainean daukagu arrisku bat. Eta arriskua da Amazonek planteatzen duen banaketa gune bat edo ezarri nahi izatea gure herritik gertu. Honek ondorioak dakartza. Eta mugitzeko ordezkariak adiratzi ditu batzuk, baina aurkeztu duten idatzean oso ongi aditzera ematen dira, zeintzuk diren ondorio horiek. Alde batetik, langile kaleratuak. Gaur egun jada, operazio hori bitarteko langile kaleratuak badaude. Gure herrikoak ere badaude langile kaleratuak. Lehiakortasun desleiala aipatu du Soniak, eta egia da. Ez dute lehia berdinan jokatzen Amazon bezalako multinazional batek, erabiltzen ditun bitartekoak eta bar, eta herriko dendariak. 0 kilometroko helburuak mantentzen ditugu ikuspegi ekologistatik, eta hau guztiz kontrakoa da. Deslokalizazioa eragiten du. Eta azkenik ere aipatu nahi genuen baliabideak besterentzea ere badakarrela Amazonen banaketa gune honek. Zergak txikiagoak ordaintzen dituzte eta gainera gure lurraldean ordaindu beharrean beste leku batzutan ordaintzen dituzte. Horiek guztiaz aparte askoz ere ondorio gehiago izango direla eta aipatu dira zeintzuk diren bai trafiko aldetik sor ditzaken arazoengatik, bai kutsadura aldetik eta, baina guzti horiek kontutan hartuta azpimarratu nahi genituen, azpimarratu ditugun 4 ikuspegi horiek. Bukatzeko bai esan nahiko genuke gure herriaren izaera arriskuan dagoela. Ezagutu ditugun eremu eta bizimoduak desagertzearen bidean jartzen ditu horrelako ereduak. Eta hori oso larria denez, Ahotsanitz udaltaldeak bat egiten du. Amuitz komertziante elkarteak eta baita idatzi hau sinatu dituzten ekologista taldeak, langile sindikatuek eta bar egiten dituzten aldarriekin. Mila esker. Eskerrik asko. PSren izenean, Noemi edo Josu. Noemi. Sí, voy a intervenir yo. Nosotros vamos a votar también a favor de esta moción, aunque no adherimos del todo al texto que se nos ha presentado, no tanto en su fondo, porque en el fondo sí adherimos, sino en la forma de expresar las cosas. Sí que nos adherimos a la intervención de Sonia completamente. Entonces, como decía, vamos a votar a favor de esta moción porque consideramos que las instituciones públicas, y en este caso el ayuntamiento, debe apoyar y reforzar el comercio local frente a Amazon o frente a otros proyectos como pudiera ser de otro que hemos hablado recientemente, como el outlet de Zaldunborda. En nuestra opinión, el comercio local todavía no está adaptado para hacer frente a este tipo de plataformas más competitivas y no se trata de ir contra la empresa, que hay Amazon en este caso, sino contra un modelo comercial y empresarial. Tenemos que poner atención en las condiciones laborales de los trabajadores, que no son buenas, en la falta de transparencia fiscal de la empresa, en la monopolización de la oferta al consumidor final y también en la monopolización de la demanda para el productor. Y nosotros estamos en defensa del comercio local de cercanía como modelo. Gracias. EH Bilduren izenean, Xavier. Aurrenik eta behin mila esker Soniari berak egindako aurkezpenegatik eta guk makro-outleten kontuetan ez gatoz bat, beraz gure bozka aldeko izango da. Ja gauza guztiak izan daude eta orduan denbora baliatuko dut isiltzeko aukera. Eskerrik asko.
Mila esker, orduan denen ikuspuntua agertu denez, udal idazkariari esango nioke denak alde gaudenez, bozketaren emaitza aldeko hau batez alde izan garela. Oso ondo. Mila esker eta hurrengo batera arte, Sonia. Eskerrik asko zuri eta zure taldekoei. Sonia hitz egin nahi du. Baina mikrofonoa piztu behar du. Sonia, ez duzu mikrofonoa piztu? Bergatu, Orain. Orain. Eskertzen dut eta esan nahiko nuke zelen, azkenen ez dut komentatu, guk argi daukagu ere oso zaila dela plataforma digitalagoen kontra joatea eta guk ez dugu hori nahi, baizik eta ulertzen dugu gertuko merkataritza bat eskaini behar degula, baino ere badaude beste bideak eta horre egon behar degula. Orduan, gure aldetik ere, hainbat herritan egiten ari den bezala, Hondarribin ere martxan jartzen ari gera plataforma digital bat, baino gure herriko produktuekin, hemengo ekoizleekin, eta, orduan, nahi nuen ere denak jakitea, guk ulertzen dugu ere hor egon behar degula. Lopesak ezin da Amazon bezalako plataforma baten aurka burrukatu, baino hori ere martxan daukagula, hori esateko bakarri zen. Osondo, mila esker, Sonia. Bai, agur. Bai, ondo irutzen balen bazaizue, beraz, hartuko dugu gai zerrenda, eta idazkaritzatik datorren 2020ko ekainaren 18ko eta uztailaren 23ko bilkuretako akten irakurketa eta onarpena bidezkoa bada. Inork adierazten espaldin badu behintzat, ontzat emango ditugu biak. Ados gaude, beraz. Bai, udal idazkariari hori izango digu. Aktak onartuak. Alkatetzatik batugu 3 gai. Lehenengoa da, ordaintzeko batez besteko epeari eta merkataritza operazioetan dagoen berankortasunari buruzko 2020ko 4. hiruhileko informazioaren berri ematea. Hori alde horretatik denok ezaguna dugu, berez udalak egiten dituen ordainketen epeen betetze maila aztertzen dela eta horretarako kontu hartzaileak egindako txostena aurkezten da. Agian azalpena merezi du eta Juan Mari Altunari emango diot hitza. Bai, eskerrik asko. Aipatu bezala, udalbatzari berri eman zaio eta orduan ordaintzeko bataz besteko epeari eta merkataritza operazioetan dagoen berankortasunari buruzko hiruhileko informazio ematea. Hau da, urria, azaroa eta abendua 2020koa, hor dokumentazioa hiruhilekoen egindako ordainketak, hiruhilekoen bukaeran pagatzeko dauden fakturak edo zuriketa agiriak, eta baita ere, hornitzaile egindako ordainketaren bataz besteko epea, eta espedientian erantzita dagoen bezala, hemen agertzen da, ordainketaren bataz besteko epea, 983koa dela, Hondarribiko udala, Arma plaza eta Hondarribia lantzen bateratuta. Kontutan izan da, Hondarribiako udalan faktura gehienak hor daudela. Osondo, interbentziorik egin nahi da, honen inguruan? Ez? Orduan, berri ematea denez, berri emantzat ematen da. Joko dugu, bai? Eta hurrengo puntuari ekingo diogu, eta hurrengo puntua da, aurrekontuaren ejekuzioari buruzko 2020ko 4. hiruhileko informazioaren berri ematea. Hau ere, aurrekoa bezala, hiruhilean behin egiten den azterketaren aurkezpena da, eta aurkezpen hori ingo dugu, eta gero interbentziorik baldin bada, parte hartzeko aukera izango da. Beraz, Juan Mari, berriz ere? Bai, eskerrik asko. Aipatu bezala, txostenan arabera ikusten da Hondarribiko udala bete egin du eskatutako informazioaren igorpenaren obligazioa, horretarako esarritako epe barruan,
eta aurrekontu egonkortasunari buruzkoa helburua betetzen dela ere bai. Alde batetik esaten den bezala 3 hilean behin egiten da, kasu honetan abenduan 30 arte egindako bai sarreren eta irteren zenbakiak agertzen dire, naiz eta likidazioarekin ez bat etorri, likidazioa orain etorriko da, eta bai gardentasunaren aldetik ikusten da datuak eta espediente hau ekarri dela udalbatzara, eta zenbakia guai aipatuko ditut, baina argi dago gobernu taldeak lehentasunak oso argi ditugula, izan ditugu ere 2020an, eta pandemiaren ondorioz berriro aztertu behar izan genituen eta izan dugu aurrekontu osoa, eta 2021ko aurrekontua aplikatuko dugu egindako aldaketak pandemia dela eta. Orduan, sarreran aldetikan hemen ikusten da hasieran borobilduta 22.900.000 zirela, eta onartutako eskubideak 22.200.000 pasila direla, baina berez, naiz eta hori agertu dokumentuen likidaziorako kopuru pixar bat gehiago izango da sarrerena. Eta gastuetan, hasierako 22.400.000 horiek, gehi gastotan 17.600.000 agertzen dena, berez, kontutan izan urtarrilean, 1.400.000 euroko fakturak ordaindu direla, 18.600.000 izango da. Badaudeta zenbait faktura oraindikan urtea bukatu zenian ez direla iritsi, eta urtarrilean ordaintzen direna. Eta orduan ikusten dut hor, kuadruan ikusten dela argi dagola, zein den iazko aurrekontuan bai sarrera eta gastuen maila horra gertzen da. Eskerrik asko. Bai, hitz hartu nahi dute, bai, Abotxanitzek, Igor. Bai, eskerrik asko informazioa helarazteagatik, hau hiruhilero izaten dugun informazioa izanik, azken hiruhilekoarekin urteko kontuak nolabait laburtzeko edo informazioa jasotzeko balio digun. Egia da, aurrerago kontu likidazio egiten dugunean jardungo dugula gai honen inguruan sakonago, baina gaur ideia xorta bat adierazi nahi nituzke. Eta ideia horietan, ikusten dugunaren arabera, jaso dugun informazio honetan, foru aldundiko aurreko urteko aurrikuspena baino diru sarrera txikiagoa izan dugu. Aldiz, Hondarribiko udalak kudeatzen dituen diru sarrerak aurrikusatakoak, baino handiagoak izan dira 2020 urtean, pandemiaren urtean. Eta, adierazgarria iruditu zaigu nolabait. Beste alde batetik, gastuei dagokionean, azkeneko urteetako gauzatzen maila txikiena erakusten dutela iruditzen zaigu aurkezten diren laugarren hiruhileko datu hauek. Adibide bezala jarriko ditut 4 ikuspegi, pertsonalaren ikuspegitik 900.000 euro sobratu izanak adierazgarria da ikusteko nolabait, pertsonalaren inguruan adierazten dugunean dauden gabeziak, 900.000 euro sobran geratzen zaizkigula aurrikusitakoa baino. Ohiko gastuak edo eguneko gastuei dagokienean 60% gauzatu gabe geratzen dela, inbertsioei dagokienean 80% gauzatu gabe geratzen dela, eta diru laguntzei dagokienean 75% baino gehiago gauzatu gabe geratu dela 2020 urtean. Barkatu, bai, horixe da. Uste dut nik piztua dudala eta orain espero dut etenik ez esatia, barkatu Igor. Bestela kontzentrazioa galtzen dut eta kostatzen zait gehiago. Aipatzen nuen
uste dugu behin eta berriro aurreko hiruhilekotan gaia zaritu garenean, nolabait justifikazio bezala pandemia jarri dela. Eta gure ikuspegia, Abotxanitze taldearen ikuspegitik, pandemia ez da oztopo izan behintzat udal zergak jasotzerako garaian. Baina bai, udalak eman beharreko zerbitzuak eskaintzerako garaian izan dela oztopo. Adierazgarria da, eta horrek erakusten du gure iritzirako PNV-ek nu jarri duen argia. Bukatzeko eta askoz ere gehiago sakondu gabe lehen esan bezala aurrerago gai honi buruz arituko garelako, Indiako filosofo eta idazle baten esaldi bat aipatu nahi nuke. Eta Rabindranath Tagorek aipatu zuen bere garaian, llevo dentro de mí mismo un peso agobiante, el peso de las riquezas que no he dado a los demás. Nik ere udalbatza honetako kide eta udaletxearen kide naizen aldetik, nire barruan pixu edo zama handi bat daramat. Urteetako zama dena gainera. Bideratzea espero dugu eta gaiaz sakonago jardungo dugu urtea aurrera dijoan einean. Mila esker. Eskerrik asko, PSren izenean interbentziorik egin nahi da? Ez? Ez. EH Bilduren izenean? Ez. Eskerrik asko, eta orduan puntu hau egintzat emango dugu berri ematea zelako. Alkatetzatik 3 gai genitula aipatu ditugunez, 3. da 2019ko ekitaldiari dagozkion udalaren eta beren menpeko entitateen auditoretza txostenen berri ematea. Txosten horiek legeak markatzen duenaren arabera finkatu dira eta egin behar dira, eta normalian horren berri udalbatzari eman behar zaio, beraz kontu hartzailetzatik horiek eskuratu zaizkigu, eta adierazten digute gure funtzionamenduan egin beharreko hobekuntzen norabidea kanpoko auditoretza lanen bidez. Joan-Mari Altunari eskatuko diot pixka bat aurkezpena egitea, eta gero udal taldek parte hartu nahi baldin badute eta hitz hartu nahi baldin badute, horretarako izango dute aukera. Bai? Bai, eskerrik asko. Konturatuak izango zerate, alde batetikan beste urteekin konparatuz, auditoria desberdina dela, alde batetikan 2019 bitarte kontu auditoria zan egin behartzana, eta 2020 urtean, baino 19 kontuak direla eta auditoria aldatu iten. Alde batetikan kontu auditoritza dago, bigarrenik auditoria operatiboa eta lege aldetik dagon auditoria. Orduan bai badago bai udalaren auditori desberdinak, baita ere Hondarribia Lantzeneri dagokion auditoria, eta Arma Plaza Fundazioari ere bai, joan dan urtean 2019ko abenduako 31 bitarteko urteko kontu guzien auditoria. Alde batetikan, argi dago Hondarribiko udalaren urteko kontuan ikuskapen txostena, auditorien iritziz erantzita doazen urteko kontuak alderdi garrantzitsu guztietan zehaztasunez jasotzen dituzte erakundearen 2019ko abenduaren 31ko ondare eta finantza egoera, baita ere horretan amaitutako urte ekitaldiari dagozkion emaitzak. Jakin badakigu, kasu hontan, udaleko gobernu organoaren erantzunkizuna urteko kontuei dagokienez, alkatea dela gobernu orgaren eta udal administrazioaren ordezkari gorena, eta
horre sartzen direla auditori guziak. Bestalde, Arma plazan baditugu beste audituritzak eta kontutan izan bat urteko kontu laburrak, bigarrena auditoritza txosten operatiboa eta hirugarrenetik kontu laburteri buruzko barne kontroleko gomendioen txostena. Hau da, kontutan izan Arma plazak baditula zenbait salbuespen egindako auditorizan eta bat gogoratuko zerate alde batetikan iaz aipatu zen bezala bagenitula zenbait existentzi urte bukaieran gauzatu gabe eta urte batetik bestera gauzateko zirenak eta hemen agertzen da hornidura horiek argia saltzen da hornidurak izakinen aldaketak urte batetik bestera gehitzen dira eta hori ja hobetuko da. Argi dago, beste alde batetikan ere bai, kontutan izan, deigarria enfasi parrafo bat badago ere bai, Arma Plaza Fundazioan deigarria da urteko kontu laburtuei buruzko aipatzen den bezala, diru sarrera iturri nagusienak udalarenak. Hondarribiko udala fundazioaren jarduera finantzetan duela indar nagusia eta hori de agertzen da txosten horretan. Eta auditoritza txosten operatiboan ere bai, alde batetikan bai gastuak fundazioaren helburuta egokitzen direla egiaztatzen dela bai auditoritza, baita ere eratzea, hau da fundazio eratzea justifikatu zuten inguru beharrak bere horretan jarraitzen dutela egiaztatzen du ere bai, eta aurrekontutan bat etorriaz fundazioak 2019ko ekitaldian garatutako jarduera bakoitzaren xedea, €1 fundazioaren xedearekin bat datorrela ikus daiteke. Eta baita ere finantza iraunkortasuna aztertzearen alde, hor agertzen da, 112.000 euroko maniobra funts positiboa daukala. Eta orduan aipatzen den bezala bigarren auditoritza honetan, aurreko puntuan adierazteateko bat etorriz, fundazioa bere fundazio helburuen arabera eratu zen jarduera egiten du. Eta gero, azken auditoritza, kontu laburtueri buruzko barne kontroleko gomendio txostena argi agertzen da alde batetikan jasotako administrazio eta kudeaketa zerbitzuak, eta hor argi agertzen da dugun debate hori nik zuzenian aipatuko dutela. Dugu alde batetikan fundazioan ez dagoela pertsonalarik, zenbait gomendio egiten ditu auditoreak, baina alde batetikan, naiz eta gomendio horiek egin auditoriak, legeak esartzen digu alde batetikan, fundazioak pertsonala agian eduki beharko lukela, baina beste alde batetikan, Espainiako legeak ez digu usten pertsonala kontratatzen. Orduan, hori agertzen da. Bai, kontratu txikietan ere bai, orain arte gomendioa agertzen da antzeman direna, zenbait gomendio esartzen dute, eta hau da, kontratu txiki guziak kontratantien perfilan argitaratu behar ditugula, hau 19ko auditoritza da 20an egindakoa, eta gaur egun ja, aurten ja, hasigera hori egiten ere, eta kontratu txiki guzi horiek hor azalduko dira. Eta hirugarrenik, barkatu, Hondarribia lantzen dugun elkarteare bai, hor ditugu 3 auditoritza kontuena, operatiboa, eta lege aldetik ere hor agertzen den 3. auditoria, hau da, barne gomendioen txostena. Alde batetikan argi dago auditorien iritziz, erantzitako urteko kontu laburtuek behar bezala adierazten dutela alderdi esanguratsua guztietan,
ia erakundean 2019ko abenduaren 31ko ondarearen eta finantzaren irudi zehatza. Baita ere bai, agertzen da 2019ko apirilan aurreko auditoritza egin zenean egin zuten auditoriak, badagozkion urteko kontu laburretan gaineko ikuspenari buruzko aldeko iritzia eman zutel ere bai. Eta gero hemen agertzen da bigarren ekitaldi dagokion auditoritza txosten operatiboa, alde batetik ditugu txosten operatiboa aldeko iritzia ematen dute eta agertzen da gehigarri bezala bat gastuak estatutu are bater helburuetara egokitzen direla egiaztatzea, hori egiaztatzen da, aurrekontuari ere bai, baita ere eratzea, soziedadea elkarte eratzea justifikatu zuten inguru beharrak bere horretan jarraitzen dituela egiaztatzen da, eta finantza iraunkortasun aztertzea hor ere egiten da. Ikusten da argi dagola sozietateak Hondarribia Lantzen akziodun bakarraren finantza laguntza dula €1 Hondarribiko udalarena hain zuzen. Eta alderdi horretatik indartu egin du eragiketen jarraitutasunaren bermea kontutan izanik babes guztia dakala Hondarribiko udalarena. Eta kontutin izanin inbierdu ere bai, Hondarribian ez dagola sozietatearen funtzioa betetzen dituen beste erakundi publikorik. Zehazki hori aipatzen dute. Eta hirugarren txostena, barne kontroleko gomendioen txostenak, hau da, txosten gehigarria, gomendioa direla eta argi dago gomendio horiek administrazio hobetzeko egiten direla eta zenbait sarreretan atalean adierazitako auditoritzaren barruan eta lan horren testinguruan egindako proben ondorez barne kontroleko ahulezia esanguratsuak ikusi dute eta hobetzeko aukera jartzen dute ere bai, horregatikan da gomendioa eta alde batetikan hor agertzen diren emaitzatan jasotako administrazio eta kudeaketa zerbitzuak, gomendioak hor daude eta baita ere formalizatutako kudeaketa eta ostapien kontratuak eta kontratu txikiak. Kontratu txikietara joko dut Arma Plazan esan den bezala ere bai kontratante porfilan jarri behar ditugula gomendio indigute, kontutan izanek auditorita hauek aurten izan dela lehen urtia egin beharreko lehenengo urtia zela, eta orduan kontutan egin behar dugu hori eguki. Eta gomendiotan argi agertzen da ere bai, bi Hondarribia Lantzen ditula gomendio gisa 2016ko uztailean 13tik iraungita dagoen Hondartza Kiroldeiko taberna kafetegia uztatzeko kontratuari dagokienez lizitazio berria egitea gomendatzen dute eta bestaldetik Hondartza Kiroldegia eta Jostalde Pilatoalekua kudatzeko kirol jarduera kustiatzeko osorik mantentzeko eta kontratua dakagun kontratua hor eztabaida dago beraien iritziz, auditorien iritziz hor agertzen da hiru kanonaren kopurua 3 hilabetero ordaindu behar dela eta argi dago ere bai beste alde batetikan gomendioa dela hori begiratu behar dela eta horrek esaten den bezala gure pliegotan agertzen da alde batetikan kanona 3 hilero ordaindu behar dela eta baitare jarraian agertzen da kanonaren hori kitapena egiteko behin emakidaren xedea den urtia bukatzen denean, ekitaldia bukatzen denean egiten dela. Auditoriak aurtengo egindako auditorian hori komentatzen dute eta hori begiratu behar dugula alde batetikan. Beste alde batetikan ere bai argi agertzen da
lehen Arma Plaza Fundazioen bezala, Hondarribia Lantzenen ez dago pertsonalarik, eta bai gomendatzen dutela agian hitzarmen bat egin beharko genukela, hitzarmen bat egin beharko litzatekela ikusteko udal langilean beti horrela izan du da, orain arte urtetan eta urtetan, udal langileak zenbait ordu Hondarribia Lantzeneko lanetan jarduten dute eta beraien iritzia da hitzarmen bat egin beharko genukela. Baina bestalde bai zenbait departamentutik, bai ogasunetik edo idazkaritzatik, ez da hain argi gelditzen hau azken finean enpresa auditori pribatu batuek egindakoa da eta administrazio publikoen artean hori ez dago hain argi. Baina argi duguna da, bat, gomendio hauek esaten digute alde batetik hitzarmen egin beharko litzatekeela edota langileak eduki, baina bestalde batetik naiz eta denak ados egon, ezin dugu legeak ez digulako usten langileak kontratatzea. Eta iruditzen zait, alde batetik ikusita, hemen daudena bai gomendio guztiak argi dago administrazio hobetzeko daudela, gardentasun aldetik txostenak hor daude, eta gomendio hauek argi ditugu, kontutan hartuko ditugula, gure administrazioa hobetzeko. Eskerrik asko. Bai, ez da erraza, hainbeste txostenen berri ematia eta gero bakoitzak ere edukiari erreparatu eta horren azalpen egitea, minon, noski bada txosten sorta eta orduan bai interbentzioetarako txanda irekiko ditugula. Barkatu, zerbait esan gabe? Bai ez, aipatu duzun bezala Txomin, espediente hau 700 foliokoa da dokumentazio guztia eta espediente oso potolo da, hori bakarrik aipatu. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Orduan, Abotxanitz hasiko da, hitzartuko du, mesedez? Eskerrik asko. Ez nuen hitzik hartu behar, baina hain sakon azaldu eta gero ez dakit askorik ulertu den eta zertzela da batzuk bakarrik bota nahiko nituzke. Azteko lehenik eta behin 2019ko kontuen auditoretzari buruz 2021ko otsailean ekartzea aintzinari buruz badirudi ari gerela. Izan ere, ja ez du balio 2020ko lanketetarako ez du balio ere, ez dakit 2021ean eutsiko diogun edo ez. Bai adierazi nahiko nituzke bi gauza. Eta aipatu diren Arma Plaza Fundazioa eta Lantzeni buruzkoak. Baitugu udalaz kanpoko erakunde batzuk sortuta Hondarribiko udaletik, eta ez batak ez besteak ez du langile propiorik. Eta Abotxanitzek urteak darama aldarrikatzen, begira esango dut aurreko urtean 2020an azkenerako lortu genuen Arma Plaza Fundazioko informe bat edo txosten bat nolabait langilego propioz edo subkontratatutako enpresa baten bitartez langileak izatea suposatzen duen kostuen arteko ezberdintasuna. Adierazgarria da. Zenbat diru xahutzen den subkontratazioaren bitartez zuzenean kontratatu ahal izango balitz baina. Aipatu du Juan Marik ezin dela langilerik kontratatu. Eta hor ere berriro desadostasuna adieraziko dut. Abotxanitzen udaltaldearen aldetik desadostasuna daukagu. Izan ere, udalean ere ezin zela esan zitzaigun behin eta berriro. Eta azkenerako badirudi gauzak aldatzen hasi direla, lehenengo udal programen bitartez, gaur hasiera batean onartzeko ekarriko zen lanpostuen zerrendaren aldatzea ere, esan nahi dut, urteak eta urteak burrukatzen aritu ondoren, eta naiz eta ez osotasunean izan, baina
ezinezkoa zena egingarri bihurtu da. Eta Arma Plaza Fundazioan eta Hondarribia Lantzenen ere egingarria da. Hori argi daukagu. Ez dela egiten? Ba ez da egiten, baina egingarria da. Eta gustatuko litzaiguke auditoritza horiek adierazten duten moduan, nolabait enpresa bat edo sortzen badugu, bere funtzionamendua egokia izateko langilego propioz osatutako enpresak izan beharko lukete. Bukatzeko motx-motx, Hondarribia Lantzenen kasuan, kezkatuta gaude. Kezkatuta gaude, dauden edo sortu diren zordunen inguruan. Ez dut orain honen berri ematen, baizik aspalditik ere horren berri ematen bagabiltza, eta zordun horiek iruditzen zaigu arriskuan jartzen dutela enpresaren beraren bideragarritasuna. Naiz eta udala atzetik egon behar izango litzatekenean edo dirua sartzeko, baina ez da hori gauza. Guk behin eta berriro errepikatu dugu kontratuak eta pleguak betetzeko daudela. Eta aipatu izan dugu behin eta berriro ez direla betetzen. Auditoretzak adierazten duen hildo beretik. Baina horrela gaude, gaur egun oraindik horrela gaude, naiz eta 2019ko kontuak izan, gaur egun egoera berean daude. Mila esker. Zuri Igor, PSren aldetik, interbentziorik. Nik, motxean, baina egitan, A ver, yo creo que son 700 y pico folios que en una semana difícilmente se pueden resolver. Pero en cualquier caso, yo creo que hay que agradecer, son informes muy profundos, han aparecido aspectos que yo creo que son importantes, por ejemplo, el tema de las contrataciones, la necesidad de contratar, de que las contrataciones existan en las fundaciones, por ejemplo, tanto en la Fundación como en la Hondarribia Lantzen, y en todo caso, apuntar solamente eso. Y a futuro habrá que ir diseñando, y el diseño que de alguna forma a nivel de ayuntamiento tenemos que hacer con el tema de las contrataciones, pues igual tenemos que hacer un diseño especial para que de alguna forma las fórmulas de Hondarribia Lantzen como empresas públicas, y en este caso la Fundación, tengan una continuidad, y tengamos una continuidad que al final son necesarias para un ayuntamiento, para que funcione, nada más. Eskerrik asko, Josu. Bilduk ez du parte hartuko, beraz, hitz hartuko, parte hartzen ari da. Orduan, puntu hau bukatutzat emango dugu, beraz, berri ematea bukatutzat joko dugu, eta hurrengo gaira pasako gara. Eta hurrengo bi gaiak, ogasun, ondare eta kontuetarako batzorde berezitik datozkigu. Hain zuzen ere, bietako lehenengoa da, jabari publikoaren erabilpen pribatibo edo aprobetxamendu bereziaren gaineko tasak arautzen dituen ordenantza fiskala aldatzeko proposamena. Egia da, terminologia beti gertatu izaigula bihurria, eta euskaraz ere, jabari publikoarena esaten dugunean ere, uste dut askok ez dugula oso ondo jasotzen, ez? Beraz, eremu publikoa edo nolabait establezimenduen kanpoko aldian egiten den eremu publikoaren erabilera sari gera. Orduan, eskatuko diot, kasu honetan, baita Juan Mariri ere, edo Mariari, okerrez pandimanago, Mariari azalpena egin dezagun mesedez, azalpena egitearekin batera, hitzartzeko tartea eskainiko dugu. Mila esker. Denok ezagutzen ditugu enpresa askok jasaten ari diren kalte ekonomiakoak duela ia urtebete eragin digun osasun krisiaren ondorioengatik. Turismoaren sektorea kaltetuenetako bat izan da, pandemiaren unerik kritikoetan herritarren mugikortasun murrizketak eta ostalaritzaren itxieraren ondorioz. Etengabe ari gara sektorearekin harremanetan eta badakigu zein egoera bizi duten. Baina etorkizunean pentsatzen hasteko unea ere badela uste dugu, epe labur, ertain eta luzeko etorkizunean. Ilusioa eta baikortasuna sortzen duten proiektuak lantzen hasi behar dugu. Eta egoera hau gaindituko dugula ziur gaude eta beraiekin horretan ari gara. Hiriko ostalaritza sektorearekin batera ari gara lanean.
Eta pare bat aste barru ikusiko dugu sektorearen eta udalaren arteko lankidetzaren lehen emaitza. Ostalaritza sektoreari balioa emango dion komunikazio kanpaina baten bidez. Era berean, Hondarribiko turismo plan estrategikoa egoera berrira eguneratzen ari gara sektorearekin lankidetzan. Hondarribiaren oinarri ekonomikoetako bat gastronomia da. Ekoizlea, arrantzalea eta produktu hori eraldatzen duen ostalaria aintzat hartuta ere. Urtero milaka pertsona gure hirira erakartzen dituen arrazoietako bat da ere. Eta harro egoteko motiboa ere bada hondarribitarrentzat. Sektoreak eragile ekonomiko gisa duen garrantzia balioesten baitute, baita gizarte bizitzan sektoreak daukan eragina ukaezina. Arrazoi hauengatik, ostalaritzaren sektorea babestu eta lagundu besterik ezin dugu egin une honetan. Eta hori egiteko modu bat bide publikoaren okupazio tasaren ehuneko obaria eskaintzea da. Hau da, 2020an egin genuen bezala, Hondarribiko udalak ez die bide publikoaren okupazioa kobratuko hiriko establezimenduei. Badakigu egoera honetan beharrezkoa dela ostalaritza establezimenduek dauzkaten gastu karga arintzea, eta hori da udalak horretarako eskaini dezaken neurria. Beraz, udal gobernuak udalbatzari proposatzen dio ordenantza fiskalaren aldaketa onartzea, hobari hori aurrera eramateko. Mila esker. Bai, hitza hartzeko aukerak, bai Igor. Bai, ahotsan hitz udal taldetik esan behar dut, ados gaudela. Ados gaude Hondarribian erroldatutako enpresek kale publikoaren erabileragatik ez ordaintzea 2021 urtean ere. Pandemiaren eraginak oso handiak izaten ari dira eta laguntza guztiak txiki geratzen dira. Bai aipatu nahi nuke, bereziki itxita egon behar izan duten ostalaritza enpresak jasaten dituzten kalteak arintzeko, baditugula baita ere aurrekontuan onartutak beste diru laguntza berezi batzuk, eta horiek ahalik eta lasterren martxan jartzeko eskaria luzatu nahi dugu ahotsan hitz udal taldetik, izan ere otsailaren amaieran gaudeia eta itxiera sufritu dutenak aurreko hilabeteetan sufritu izan dute eta diru laguntza horiek lehen bailen helaraztea ezinbestekoa deritzogu. Gai honi helduz gogoratu nahi dugu Hondarribian kale publikoaren okupazioa arautzearen beharra daukagula. Ez da oraingo gauza, urteetan aritu gara honen inguruan ere eta partekatua da arautze horren beharra, izan ere aldezarreko ordenantza badago, baina herriko gune guztietara zabaldu behar den araudiaren beharrean gaude. Beti esaten zaigu baietz, baina sekula ez daiten. Bukatzeko, hobari honen inguruan, zalantza edo kezka bat sortu zitzaigun eta hala adierazi genuen gaiaz aritu ginen batzordean, ferianteen egoera berezia aipatu nahi genuke. Ez dakigu aurten Hondarribiko jaietan ferianteak izateko aukera izango dugun edo ez, baina hobaria aurrikusten denez ferianteentzat aipatu beharra dago, proposatzen den hobari honetan kale erabileragatik ordaindu beharreko tasa ere kentzea proposatzen dela feriantei. Eskatuko genukena da, hori horrela gertatuko balitz, izan dezala ondorio zuzena herritarrengan. Zer esan nahi dut, ferianteek kobratzen dituzten prezioak ere oso handiak izaten dira askotan, eta kale erabileragatik ez bari madute tasa ordaindu behar, horrek eduki dezala bere isla herritarrek erabilera hori egiten duten garaian ordaindu beharreko ere txikiagoa izan dadin. Hau da, prezio sozialak izan daitezen. Mila esker. Eskerrik asko. Barkatu, PSren aldetik interbentziorik? No. Barkatu, Josu mikrofonoa piztuta daukak, txekiat hitz egiteko edo Noemik?
Ez? Pasamos. Bai. EH Bilduren aldetik? Ez. Beraz, orain bozketari ekingo diogu, hain zuzen ere, 2021-erako egiten den hobari proposamena onartzeko. Nola ez ditugun talde guztio gure ikuspuntua agertu, bazpadare galdetu ingo dut. Aldeko botoa emango dutenak, mesedez? Bai, ondo ikusten baldin badut, eta udal idazkariek ere ondo ikusten baldin badu, hau batez dugu proposamena, onartua. Eta honekin, joko dugu urrengo gaira. Etxez etxeko laguntza zerbitzuaren prezio publikoa arautzen duen ordenantza onartzeko proposamena. Hau ere, aipatu dugun bezala, Ogasun batzordetik datorkigu, eta azalpena egitea eskatuko nuke, mesedez. Bai, eskerrik asko Txomin. Argi dago, alde batetikan gero 9. puntuan badugu etxez etxeko laguntza zerbitzuaren kontratazioa plego onartzeko proposamena, lotuta daude bata bestiakin, pliegoana 9. puntuan hitz egingo dugu, baina kasu honetan etxez etxeko laguntza zerbitzuaren erabiltzaileen ekarpen ekonomikoa, ekarpenaren gehieneko prezioa, benetako kostua, baino txikiagoa izatearen justifikazioa. Hau da, legiak usten digu. Gure asmoa argi dago, gure konpromisoa adierazi nahi da bai pertsona eta familieri. Ardatz honetan pertsona eta familiak, eta horregatik ezinbestekoa da bazaintza, eta horregatik planteatu dugu gure iritzez hobekuntza nabarmena. Txosten ugari daude, datu ugarikin ere bai, denborat egondu gera bai aztertzen teknikariekin, bai eudelekin ere bai, eta orduan etxez etxeko laguntza ikusten da alde batetikan legiak onartzen du justifikatuta, hau da zurituta, jartzen den prezioakin, herritarrak ordaintzen duten prezioakin ez da zerbitzua betetzen. Eta berez, alde batetikan zerbitzu hori bete beharko litzateke ordainduta, baina salbuespen hori kontutan hartuta, horregatik eginda, dokumentu hau ekarri. Alde batetikan etxez etxeko laguntza zerbitzua, gizarte zerbitzuen euskal sistemaren prestazio eta zerbitzua zorroari buruzko, estrategiko betzela definituta da administrazioarentzat, argi dugu ere bai, hasiera batean zerbitzua mendekotasun egoeran edo mendekotasun arriskuan dauden pertsonei zuzendua dagola, baina zerbitzuaren araudiak estaldura zabaltzen die bazterkeria egoeran edo bazterkeria arriskuan dauden pertsonei eta babesik gabe edo babesik gabe egoteko arriskuan dauden pertsonei. Hala, udalaren gizarte zerbitzuetan oinarrizko zerbitzu bihurtzen da. Kalitatezko zerbitzu bat eta eman nahian eta behar diren bermekin eskaintzeko gizarte zerbitzuak beste esku hartzen mota bat egiten duten bitartean kostu ekonomikoa badakar. Eta eskatzaile kostu txikiagoan kontrata zakete ere komenigarritzat jotzen da udal zerbitzuaren kontratazioa bultzatzea. Hau da, bultzatzen dena zentzu honetan. Eta horretarako ere beharrezkoa da erabiltzaileak ordaindu beharrezko gehiengo orduko kostu bat ezartzea eta dokumentazio guzti hau aztertzea edo txosten egitea eta batzordera ekartzea bere zailtasunak eguki ditu lenguan eztabaidatu genuen bezala. Eta orduan argi dago prezio ordu hori ordaindu beharreko orduaren prezioa bai eudel eta foru aldundiak egindako proposamenaren arabera ezarri dela eta argi dugula da garai batian foru aldundiak eskaintzen zula gero udaleri tokatzen zaigu, izan badugu udalak gutxi gora bera sarreretan
aurreikusita dugu aurten ere 150.000 euroko diru laguntza foru aldunditikan, baina zerbitzu honen kostea 700.000 eurotik gorakoa da. Eta argi dagona, zein da asmoa ikusitako buru hau. Lehen esan bezala, adierazi gobernu taldeen helburua dela bai gure konpromisoa derazi, bai pertsona eta familiak ardatzekin. Eta ezinbestekoa ikusten dugu zaintza eta horregatik planteatzen dugu hobekuntza nabarmen hau. Eskerrik asko. Bai, interbentziorik, bai, Igor? Bai. Bueno, lehenik eta behin, aipatu etxez-etxeko zerbitzuagatik herritarrei prezio publikoa jetxi egingo zaiela. Beherakada bat izango duela, eta hori begi onez ikusten dugu noski. Zerbitzua publikoa da, eta oinarrizkoa, Txisunek aipatu duen bezala. Eta gustatuko litzaiguke publikoa den zerbitzu bat, edo publikoa den zerbitzu batengatik ez kopago bat egon beharra. Liburutegia publikoa den zerbitzu bat da, eta herritarrek bertan ordaindu beharra ez genuke ulertuko duen kostua duela. Eta etxez-etxeko zerbitzu honengatik ere iruditzen zaigu hain oinarrizkoa izanik eta horren besteko beharra duen zerbitzu bat izanik, gustatuko litzaiguke ordaindu beharrez izatea herritarrek. Ordaintzen bai dituzte ja beraien zerga bitartez ematen ditugun zerbitzuak. 700.000 eurotik gorako kostua duela esaten dut, ondi ordainduak dituzte bai herritarrek zerga bitartez ordaintzen dituzten zerbitzu guztiak. Hala eta guztiz ere, begi onez ikusten dugu, herritarrekiko kostua behintzat jeitsi izana 2021 urteari begira. Eta azpimarratu nahi genuke, teknikariek egin duten lanketa bat, prezio publikoa jeitsi da bai, baina oso interesgarria iruditzen zaigu, prezio publiko horren gainetik badagola baitare obarien taula bat. Teknikariek egin duten lanketari esker, diru gutxien duenak obaria handien izango du, hau da, zerbitzuagatik gutxien ordainduko duena izango da. Eta, berriro esango dut, azpimarratu nahi dugu lanketa hori, izan ere, aberastasunaren birbanatzearen ikuspegitik, egoki ikusten dugu obarien taula hori proposatu izana. Penaz geratzen gera, eskatu genituen zenbait txosten ez ditugulako lortu udalbatza aurretik. Eta txosten horiek bideratuta zeuden ezagutzeko zenbat herritarrek azken finean jaso ditzaketen obari horiek eta nola eragiten duen proposatzen diren obari horiek zerbitzua jasotzen dutenen ikuspegitik. Kontrastea egin nahi genuen, jakiteko bereziki ia emankorra den proposatzen den sistema berri hau, aurrerago begira ere lortu ahal izango dugu, etorkizunean hobekuntzak proposatu ahal izateko. Baina adierazi dudan bezala, begi onez ikusten dugu zerbitzuaren merketzea. Ondo, eskerrik asko. Beste interbentziorik? Sí, Noemí. Sí, desde el Partido Socialista vamos a votar la abstención y vamos a explicar el porqué de nuestro voto. En nuestra opinión, se ha hecho un buen trabajo por parte de la concejalía, de los técnicos y los trabajadores de este área municipal al poder contar con unos precios establecidos y todo ello con un criterio de redistribución. El que estén regulados los precios es un paso adelante, pero nos hubiese gustado que este trabajo se hubiese acompañado también de un estudio estimativo para saber cuántas personas son atendidas por este servicio y los tipos de bonificaciones en función de los diferentes niveles de renta. Y también conocer un poco la casuística, ¿no? Las situaciones que se están dando en Hondarribia. No es lo mismo
tener en cuenta la renta de una persona que no tiene que pagar, que tiene, por ejemplo, su piso en propiedad, que una misma renta, esa misma renta para una persona que, por ejemplo, tenga que pagar un alquiler. Por lo tanto, nos gustaría haber conocido un informe un poco de cuál es la situación de la casuística. Nuestra votación va a ser la abstención porque no tenemos mucha seguridad acerca de que los porcentajes que se han establecido en las tablas, teniendo en cuenta como base el IPREM, vayan a resolver de forma objetiva a la mayoría de las situaciones del colectivo que necesita de este tipo de servicio de ayuda a domicilio. Gracias, Noemí. EH Bilduren aldetik? Ez? Orduan, bozketari ekingo diogu, eta lehenengo galdetuko dugu aldeko botoak. Ondo ikusten baldin badut, bai EAJ, Botxanitz eta EH Bildu. Abstentzioa. PSek adierazi duen bezala. Beraz, gehiengoz onartutzat emango dugu. Eta hortaz, hurrengo gaiari ekingo diogu. Udalerria batzordean landu da hurrengo gaia, eta honela dio izenburuak. Hondarribiko udalerrian, lorezaintza zerbitzua prozedura irekiaren bidez esleitzeko espedienteari dagozkion klausula administratiboen eta preskripzio teknikoen pleguak onartzeko proposamena. Beraz, lorezaintza zerbitzua eta lizitazio horretarako. Azalpena egiten baldin bazaigu, mesedez? Bai, Txomin. Eskerrik asko, Maria. Bueno, lorezaintza zerbitzua esleitzeko prozesua martxan jartzen dugu gaurkoan, baina prozesu honen lanketa aspalditik hasi zen eta udaletxeko teknikarien lana eskertu nahiko nuke. Bai, zerbitzu teknikoetatik eta brigadatik, langileen ekarpenak behar-beharrezkoak izan dira lanketa aurrera eramateko eta baita ere, kontratazio saileko teknikariena. Ez da ohikoa kontratazio prozesuak osoko bilkuretako gai zerrendan izatea, baina kasu honetan kontratuaren kopurugatik osoko bilkurak onartzea eskatzen du. Lorezaintza zerbitzua esleitzen dugunean, helburu zehatz batzuk bilatzen ditugu. Hondarribiko udalerrian dauden berdeguneak, parkeak, lorategiak eta pasealekuetako zuhaiztia kontserbatzea eta mantentzea horien artean. Baita ere, eskola eremuak, berdeguneak, baso eremuak eta landa eremuetako auzobideak mantentzea ere bai. Hondarribiko udalak lorezaintza zerbitzua kontratatzeko diru kopurua garrantzitsua aurreikusten du. Gehienez, 5 urteko kontratua izango da, eta 2,5 milioi baino pixka bat gehiago da kopurua. Zerbitzuetako zinegotzia, Gonzalok, zerbitzuan eskainiko diren berritasunak azalduko dizkigu orain. Batez ere, Mariak esan duen moduan, eskertu pligo honetan hartu duten jende guztia indun lanarekin, eta hemendikan aurrea lortzen dugun enpresak guain arte indituzten lan guzti horiek jarraitzen induten moduan. Nahiko ondo egon dira azkenak urteetan lantzen gure lorezaintzeko enpresa guzti hori, eta nire ustez zerbitzioa pagatzen dugu udaletxeak eta herritarrek beren egunean ikusten diren gauzak. Bai mantenuak, bai parke mantenuak, bai landa eremuko mantenuak eta eskoletako mantendu guzti horiek egunero ikusten dire. Eta nahiko genuke iritsi garena saiatu gara hobetzen ikusi ditugun gabezi horiek saiatu gara hobetzen. Nahiko genuke gabezi gehiago egotea, baldin badaude nahiko genuke kritika moduan jaso biharrian ekarpena moduan jasotzea, ofizina teknikoan gauz guzti horiek hobetzeko. Nire ustez, herriak kriston esfortzua egiten du urtean zehar, lore eremuak, zuhaitzak, jardinak eta gauz guzti horiek ondo izatea, eta denon artean ea lortzen dugun. Egia esan ez kriston esfortzu egin dugu luzerako pliego bat izatea,
eta horrekin batera saiatu gara batez ere bai herriaren itxura ondo mantentzea eta batez ere langileen esfortzuak ere gure neurrian konpensatzea. Orduan enpresei hori exigituko zaie eta hortikan aurrea irabazi dezala guretzat hobena izatea. Eskerrik asko. Bai, beste taldeek hitz hartu nahi dute? Bai, arratsaldeon guztioi. Bai. Eskerrik asko hitza emateagatik. Lorazaintza zerbitzua esleitzeko espedientea aztertuz, deigarria egin zaigu alde batetik, baldintza administratibo zehatzen pleguan, esleiteko irizpideak den 20. atalean, ingurumen irizpideei dagokionez, ez direla baloratzen enpresa erabiliko dituen teknika eta produktuak ingurumena, animali eta gizakiekin errespetagarriak izatea. Glifosato gabeko hiria izatea erabaki genuen, eta honen erabilera galerazten da aurkeztutako pleguan. Hala ere, norabide hontan urrats gehiago eman behar direla uste dugu. Bestaldetik, baldintza administratibo orokorren pleguan, bete beharreko hizkuntza baldintzak atalean zerbitzua emango duten eta hiritarrekin harremana izango duten langileei ez zaie euskararen ezagutza bermatzeko hizkuntza eskakizunik exijitzen. Dena den, azaldu nahi dugu edo gure uste duguna, zerbitzu honi buruz da lorazaintza zerbitzua zerbitzu publiko bat dela. Udalak eman beharreko zerbitzu estrukturala da. Mantenu zerbitzua, urte osoan zehar eman beharreko. Eta gure ustez, udal langileen bitartez eman beharreko. Urteak dira, zerbitzu publiko honen kudeaketa, enpresa pribatuen esku ustea erabakiz duela udal gobernua. Zerbitzu publikoen privatizazioa joerarekin bat egiz. Eta ez da gure herrian privatizatutako zerbitzu bakarra. Adibide bezala, 9. puntuan proposatzen den etxezetzeko laguntza zerbitzua, prebentzio komunitarioa, liburutegia, komunikazioa, zentralita, eraikinen garbiketa zerbitzua, ingurumen teknikaria, hilerria, zaindua gaztelekua, udal artxiboa, kulturretxea, itxasetxea auditorioa, kasino zaharreko taberna eta abar luze bat. Urteetan zehar jarduera eta erabaki politiko liberalak medio, zerbitzu publiko hauetako asko enpresa pribatuen esku utzi dira. Hauen privatizazioa eraginez. Eta ez gaude ados zerbitzu publikoen kudeaketa eredu honekin. Eta horrela adierazi izan dugu hainbat batzorde. Gure ustez, erabaki eta politika eredu hauen atzean, enpresa pribatuen aldeko apostua dago. Hauen etekinei lehentasuna emanez, zerbitzuen kalitatea eta gizartearen beharrak asetzearen gainetik. Zerbitzu publikoak hiritarren oinarrizko eskubideak eta beharrak asetzea dute helburu. Eskubide eta behar hauek asetzea erakunde publikoei dagokio. Eta legeak argi dio, 2/2016 Euskadiko toki erakundeei buruzko legeak 8. tituluan zerbitzu publikoen kudeaketa arautzen du. Eta 93. artikuluan hala dio, tokiko zerbitzu publiko guztiak ahal dela, errepikatzen dut, ahal dela toki erakundeek emango dituzte. Hau da, erakunde publikoek kudeaketa propioari, hau da, publikoari, emango diotela lehentasuna. Horregatik, udal gobernuari kudeaketa propioaren aldeko apostua egitea eskatzen diogu. Udal erakundeari dagozkion zerbitzu publikoak esku pribatuetatik publikoetara ekarriz. Aukera paregabea dugu oraingoan. 5 urte ditugu aurrean, eta orain da bereganatze prozesua edo publiko bihurtzeko prozesua abiatzeko momentua. Zerbitzu publikoen kudeaketan aldaketa hau eman daitekeela uste dugu, eta prozesu hontan gure lankidetza eskaintzen diogu udal gobernuari.
Azaldutakoa kontutan izan da, Abotxanitz udal taldearen botoa abstentzioa izan du. Mila esker. Mila esker, zuri, Lupe. PSeren aldetik, interbentziorik. Sí, nosotros Sí. vamos a votar a favor porque nos parece que se ha realizado un buen trabajo y un trabajo que ha sido muy laborioso. Gracias. Gracias a ti. EH Bilduren aldetik, ez. Orduan, bozkatzeari ekingo diogu. Egiten den bai preskripzio administratibo eta teknikoen pleguak onartzeko proposamenari bai, aldeko botoak. Ez. Ez dago ezeskorik. Abstentzioak. Idazkariari laguntzeko, Abotxanitz eta EH Bilduko zinegotziak. Beraz, aldeko botoak izan dira EAJ eta PSRenak, eta abstentzioak izan dira bai Abotxanitz eta bai EH Bildurenak. Marisa, ondo? Bai. Hortaz, gehiengoz onartu da. Hartua, Eskerrik asko. Eta, ja pasa ditugun aurreko batzordeak pasata gero, orain herritarrak batzordetik datozkigun bi proposamen ditugu. Lehen aipatu egin dire. Lehenengoa da martxoak 8 plaza izena jartzeko proposamena, eta orain horri buruzko azalpena egitea eskatuko diot Kalixari mesedez. Bai, Kalixa. Bai, arratsaldeon guztioi. Berdintasun planean jasotako helburu eta ekimenen artean, ekimen hau jasotzen da ere. Hondarribiko udalaren berdintasun planean, planaren bigarren blokearen barruan, emakumeen ahalduntzearen blokean hain zuzen ere, ekimenetako bat da emakumeen eta feminismoaren ekarpenak ikusarazi eta aitortzen dituzten ekintzak sustatzea. Eta ekintza gisa, emakumeen izenak dituzten kale eta eraikin publikoen kopurua handitzea. Azkeneko urtetan, gobernu taldea eta emeki elkartea lankidetzan ari gara, arlo ezberdinetan. Joan den hilabetean emekiren proposamena jaso genuen zuzenean. Hondarribiko 7 kaletan izena jartzearen proposamena aurkeztu dituzte, eta aztertzen ari gara proposamen hori. Horietatik bat, Portu auzoko Korreoseko bulegoaren aurrean, San Cristobal plazaren, San Pedro kalearen eta Beñat Etxeparen kalearen artean kokatzen den plazatxo berriari, martxoak 8 plana izena jartzea. Otsailaren 11an, herritarrak batzordean aurkeztu genuen proposamena. Gobernu talde honek egokia ikusten du aipatutako erremu horri martxoak 8 plaza izena jartzea. Hondarribiko emakume guztiei aintzatespena delako. Bozketari ekin baino lehen, emeki elkarteari eskerrak eman nahi dizkiot, urte hauetan zehar, 30 urte hain zuzen ere, egiten ari den lanagatik. Eta orain bai, bozketari edo interbentzioak ekingo diogu. Bai, hori da, bozketagin aurretik, beti noski hitzartzeko aukera badugu, eta taldez talde. Abotxanitzen aldetik, bai, ez ditu? Bai, mi esker txomin, entzuten zait, arazoak eduki ditut audioarekin, baina, bai, bale. Ondo entzuten dizugu, Bale, mi esker txomin, arratsaldeon guztioi, aprobetxatu nahiko nuke bide batez, gotzoneri besarkada bat bidaltzeko, jake gai hauetan beti gabiltza beratani katua eta txakurra bezala, baina, bueno, besarkada bat beretzat. Martxoaren 8 denok badakigu emakumeen nazioarteko eguna dela, 1911 urtean hasi zen ospatzen, batez ere sozialismo eta komunismo herrialdeetan, baina 1975 urtean Nazio Batuen Erakundeak nazioarteko egun bezala izendatu zuen. Hala ere, gaur egun oraindik egun hori erabiltzen dugu berdintasunaren borroka aldarrikatzeko,
eta borroka horien emaitzetako bat daukagu udalbatza hau adibidez, ezta? Hemen 150 emakumea gara, eta horien emaitzetako bat izango litzateke. 2008ko martxoaren 8an, edo buelta horretan, onartu zuen udalbatza honek, gizon eta emakumeen lehengo berdintasun plana, baina oposiziotik eta herri eragileetatik egin zitzaizkion eskari garrantzitsu batzuk ez zituen kontutan hartu. 2008ak argi utzi digu zein garrantzitsuak ziren bi tresna horiek, ari naiz berdintasun teknikariaz eta sail propioa edukitzeaz. Egun haietan bertan, aurreko urteko martxoaz ari naiz, COVID-ak gogor jipoitu gentuen, argi daukagu, eta mi pozoitsuenek esan zuten, edo argudiatu nahi izan zuten, martxoaren 8ko manifestazio horiek izan zirela gaixotasuna edatzearen errudunak. Hau da, emakumeak beraien eskubidengatik manifestatzeak edo aldarrikatzeak ekarri zuen gaixotasuna gizartera. Kontu hau ez da berria, Ebak Adani eman zion sagarrean bertan zegoen gaizki hori, ezta? Urtebete pasada, 2021ko martxoan 8an beraz, egingo da urtea, eta egia den arren zenbait ekintza burutu direla, planean jasotako zenbait ekintza burutu direla, esan dezakegu funtsean ezin izan dela garatu. Eta oraindik geroz eta sinistuago gaude, bi erreminta horiek izango bagenituzke, agian egoera bestelakoa izango zela. Martxoaren 8, Hondarribiko plazatxo baten izena izan dadin proposatzen zaigu gaur, ekimen ederra eta pozgarria deritzogu. Alde batetik, historian zehar berdintasunaren alde borrokatu diren guzti horiengatik eta gaur egun ere borrokan diharduten horiengatik. Kalixak ondo azaldu duen bezala, berdintasun planean agertzen den akzioetako bat delako eta beraz, tresna hori berriro bere balioa ematen diogulako, eta batez ere, eta azpimarratu nahi duguna da, herri ekimen batetik datorren proposamen bat delako. Azaldu du berak ere, nola emekik alderdi guztioi helarazi zigun txosten bat. Txosten horretan, emekiko emakumeek herriko zenbait gizonekin elkarlanean egin zuten ikerketa. Eta erakutsi digute, berdintasuna guztion ardura dela, berdintasunak guztioi egiten digula onura, eta ez dala ese rollo de las tías, ez? Aurkeztu ziguten lan horretan, plazaren izena ekintzetako bat da, berak ere ondo azaldu duen bezala, askoz ere ekimen gehiago aurreikusten dira, eta ikusirik, Hondarribiko kale izendegian, emakumeen izenak oso urriak direla, 5 uste dut ez banago oker, eskatzen diogu udalbatzan hori emekik egindako proposamena osorik aurrera eramatea. Guzti hau kontutan hartuta gure bozka aldekoa izango da, noski. Eskerrik asko ez ditu. PSek parte hartu nahi du, el PS quiere intervenir. Sí, Noemí. Sí, nosotros vamos a votar a favor, al igual que lo hicimos en la comisión correspondiente, aunque queríamos puntualizar una cosa, y es que no entendemos muy bien la fotografía de la noticia que se publicó al día siguiente de la comisión, porque creemos que en esa comisión hubo una votación a favor por unanimidad y pensamos que esa foto que se publicó a posterior no refleja ese consenso de todas las fuerzas políticas. Hubiésemos querido una foto un poquito más plural. Pero bueno, por supuesto que vamos a votar a favor. Gracias, Noemí. EH Bilduren aldetik. Bai. Bueno, Xavier. lehenengo eta behin, eskerrik asko txomin izanagatik. Lehenengo eta behin, onartu lotxa ematen dira da, gizon bezala zeratu behar izatea, defendatu behar izatea orain puntu hau edo. Egia da, patriarkatua hartuta daukan jendarte batean bizi garela eta zerrendak egiterakoan ere ez da erresa herri honetan emakumeak bilatzea politikan parte hartzeko edo gu behintzat hori sumatu dugu.
Lehenengo eta bain, eskerrak eman emekiri txostena nahi dako lan horregatik, estimatzen da. Herri eragileek berdintasunean eta herri honetan inplikatzeko erakusten duten lan hori. Egia da kale izendegietan lana dagoela egiteko, emekik aurkeztu dugu txosten bat, eta uste dugu hastapen ona dela arazo horri ekiteko. Eta, aipatu baita ere, ematen duela martxoak 8-tik martxoak 8-ra jartzen dugula emakumea zentruan edo pentsatzen dugula edo egiten dugula emakumea pertsona denaren defentsa, ez? Aurreko martxoak 8 inguru horretan onartu genuen berdintasun plana, egia da urtebete pasa dela eta ez gaudela nahiko genuken puntuan planari begira. Onartu genuen, egia da pandemia bat etorri zaigula gainera eta ez digula lanan normal egiten utzi, baina, desente dago egiteko eta hortan jarri behar gara. Gure eskakizunak beti sail propioa eta teknikari propioa izatea dira. Urteetako aurrekontuetan horrela eskatzen dugu. Eta ez dakit bukatzeko horrela umore pixkatekin, igual, datorren ogasun edo aurrekontuen udalbatza, akaso martxoak 8 plazan egin beharko genuke, tartara igual lortzen dugu bai saila eta bai teknikaria. Hala ere, guk proposamen honen alde bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Xavier. Beraz, udal talde guztiek aldeko tasuna agertu dutenez, egiten den martxoak 8 plaza izendatzeko proposamenari baiezkoa emango diogu, aho batez. Ados denak? Bai? Onartua beraz, aho batez. Hurrengo gaia, lehen aipatu dugun gai baten jarraipena da, hain zuzen ere, edo aurrekoarekin lotura duena. Aurreko gai batekin lotura duena. Hain zuzen ere, etxez-etxeko laguntza zerbitzuaren kontratazio plegua onartzeko proposamena. Lehen lorezaintza plegua saritu gera, eta orain etxez-etxeko laguntza arautzen duen plegua. Eta lehen aipatu den bezala, udalbatzara ekartzeak badu bere arrazoia, eta hori azaltzea egokia litzateke, gainera hain gai garrantzitsua izan da. Beraz, hitza okerrezpaldimanago Jomariri emango diot. Gaurkoan, aipatu dugun bezala, Gotzonerekin gogoratzen garelako eta ezin duelako parte hartu. Bai, Jomari? Eskerrik asko Txomin. Bai, aipatu bezala, zenbait plego udalbatzatik pasa behar dute kopuruan arabera, bai dokumentazioa eta Europara biali behar delako, eta kasu honetan, hau da horregatik partide igotzeak ekarri du udalbatzara ekartzea. Argi dago berriro diogu gure konpromisua adierazi bai pertsona eta familia ardatzarekin, alde batetikan ja onartuta dugu etxez-etxeko laguntza zerbitzuari dagokion araudiaren araudi hori onartuta dago, baita onartu dugu gaur bertan etxez-etxeko laguntza zerbitzuan prezio publikoa arautzen duen ordenantza onartu dugu dagoeneko, eta argi dago helburua dela herritarreri behar dutenei eta zenbait arazo dituztenek, gehien bat adinak aurrera junda tokatzen diren arazoa dira, osasun arazoak, laguntza behar hori, eta hor argi dago udalak ze apostu
egindun bai pertsona eta familiekin. Argi dago, lehiaketa honen helburuan da udaletxez etxeko laguntza zerbitzua ematea kontratatzen da, argi dago epea jarri da urte batekoa aukera 3 urte bitarte, kopuru guztia 2.300.000 eurotik gorakoa da, urtian 780.000 pasatako aurrekontua, eta hori da aurrekontuan indarrean jarri genula abenduan onartutako 2021eko aurrekontuetan. Kontutan izan, azkeneko 5 urtetan partida hau nola igotzen junden, bai 400.000 eurora iristen etzena, 770.000 euroko partidara igo da. Hor argi dago udalaren konpromisua. Argi dago ere bai, lehen aipatu den bezala, Noemí, comentabas, cuando hemos traído a aprobación el precio público, una serie de preguntas, a mí me consta que las preguntas que hicisteis por escrito se os han respondido desde el servicio por escrito a todas las dudas, y a la hora de la financiación, pues yo suelo usar muchas veces la fórmula de la vieja. Por un lado tenemos en las cuentas y los presupuestos aprobados, tenemos por un lado los ingresos del servicio de los privados, tenemos la subvención, la aportación de la Diputación, y luego el resto lo paga el ayuntamiento. Hau da, erabiltzaileen ekarpena eguneko 9 izaten da, foru aldundiak urtetik urtera aldatzen du, iazko datua dira, noski aurtengoak ezin ditugu jakin, likidazioa iazkoa bukatzen ari delako, eguneko 25 eta eguneko 75 udalari tokatzen zaio ordaintzea. Kasu hontan, ari gera 2.300.000 euroko pasako kopuru bat, urtian gehitu da bai aurrekontutan 770.000 euro daude, eta kontutan daude legeak agintzen duen eguneko igoera bat ere bai kontutan hartuta. Eta azken finean, hemen nahi dena da zerbitzu on bat eskaini gure herritarreri, adineko herritarreri, bai emakume eta bai gizonezkoei, laguntza, behar den laguntza gehiena, horregatik arautu da lehengo arautegian onartu dugun bezala, prezioa aldein gutxiena jaistea, baina kopuruak hor daude, eta bai izan pliego hau egiterako orduan berriro lehen bezala arautegian orain ere bai, eskerrak eman bai denei bai, udalangilei eta bai talde guztiei ere bai, egindako lanangatik, zeren ez dira pliego errexak. Alde batetikan, kontutan edukiko dut. Konkurtsua atera zen. Rekurtso bat, txostenak egin ziren irabazle bat gertatu zen. Rekurtso bat, ohikoa den rekurtso bat jarrizun enpresa batek. Berriro egokitu behar izan duzen. Kopuruan aldetikan, Europara dijoa eta horrek zailtzen ditu ere bai, edo luzatzen ditu epeak. Eta pliego egiterako orduan zenbait arazo zeuden. Bat, bai edo bai, hitzarmen bat jarri bihartzen. Eta hitzarmen hori, kasu hontan, etxez-etxeko langileen badituzten baldintzetan nazionala da, baina horietzen aplikatzen. Hilabete ondoren, bai, enpresakin, egunian indarrean lan eskaintzen duen enpresakin, eta bai sindikatuekin, sindikatuen ordezkariekin, zenbait bilerein ondoren, hitzarmen bat egintzen, enpresako hitzarmen bat, eta horrek ere ekartzen du alde batetikan, denen artien sinatu zutena, bai langileak, etxez-etxeko langileak, eta baita gaur egun zerbitzu ematen duen enpresa arduradunek, hitzarmen bat sinatu zuten, eta horrek dakar ere bai alde batetikan. Langileen soldata igoera, lan egiten dunak, soldata duine eguki behar du, noski hori hola izan behar dela, eta horrek ekartzen du gaur egun eskaintzen den zerbitzu hori kopuru horietara jutea. Eta berriro diot, gure konpromisua pliego honekin, berriro bai
adierazi pertsona eta familiarengan dugun konpromiso hori eta bai eman, eskerrak eman berriro diote, bai teknikariari eta bai talde guzieri egin den lanagatik, zatik dena jakin badakigu sei zailtasuna ditun olako pliego bat aurrera ateratzea. Eta argi dago denen konpromisua etxez etxeko laguntza zerbitzu honekin aurrera emateko pliegoa. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Orain udal taldeek hitzartzeko txanda irekiko dugu. Ez dakit abotsan hitzen aldetik, bai, ez ditu. Bale, mi esker txomin. Saiatuko naiz labur joaten, ze Igorrek hasieran pixka bat aurreratu du zein den gure ikuspegia honen inguruan, gero Lupek ere gehiago sakondu du. Esaneko nuke oraintxe Txizunek esan duenaren arira, guk ere ez daukagula ezer teknikariek egindako lanaren kontra, onartzen dugula, kriston lana egin dugula, baina berez ereduarekin ez gaudela ados, ez? Beraz, guk ere rekonozitzen dugu lan guzti hori, baina, printzipioz, ez zaigu kudeaketa eredu hau aproposa iruditzen. Alkateak hasieran esan du, aurreko gaiarekin lotuta zegoela, pliegoengatik pentsatzen dut esan duela, baina, kuriosoki, beste bi gairekin lotuta dago, beranduago, EH Bilduk azalduko du gizarte zerbitzuen moziotan, zuzenean harremanduta dago gai honekin, eta argi eta garbi esaten dute beraien testuan, nola dagoen gobernuan dauden alderdien aldetik privatizaziorako joera hori. Are gehiago, guk zerbitzu hau, puntu hau lotzen dugu ere bai, 8. puntuarekin, hau da, esan nahi dut, berdintasunaren historiarekin, ze azkenean, nor da zaintzaren kargu egiten dana publikotik ez baldin bada zerbitzu hori bermatzen. Denok dakigu nork egiten dituen zaintza zerbitzu horiek, emakumeek egiten dituzte. Eta arrazoi guzti hauengatik eskatzen diogu guk udal gobernuari langile propioekin egin dezan zerbitzu hau, bai? Alde batetik, esku pribatuetatik, esku publikoetara berriro bueltatzeko zerbitzu hau, beste alde batetik, zerbitzua guk ulertzen dugulako horrela askoz ere berme handiagoa dagoela jendearengan iristeko eta azkenik berdintasunean beste urrats bat aurrera egiteko. Egia da, jabetuta gaudela egoera gaur egungo testuingurua oso larria dela eta benetako beharra dagoela eta hori kontutan hartuta abstentziora joko dugu. Mila esker. Mila esker zuri. Bai, PSeren aldetik, por parte del PSE, ¿se quiere intervenir? Perdón, a Josu no le veo, Noemí, no. No sé si me estabas escuchando, por eso, perdón, No, sí. pues teníamos un pequeño incidente. Nosotros vamos a votar a favor. Eskerrik asko. EH Bilduk... Barkatu Xabier, Marisa, Bai, izan dut arazoa audioarekin, ezin izan dut entzun, ez ditzuk esan dakoa, ez Juanmarik esan dakoa, baina entzungo dut gero ni grabaketan. Orain konpondu diate, uste dut, baina ez dakit. Blokeoren bate izan dut. Bai, orduan zer egingo dugu? EH Bilduren txanda errespetatuko dugu? Bai, nik gero grabaketa entzungo dut, osotasunean. Eskerrik asko. Bai, Xabier, barkatu, Lasaitxo min, eskerrik asko ditzagategatik. Ez dut luzatu nahi, esan hori, egia dela privatizazioaren bidetik ez goazela fin, gerontologia zerbitzu bat, zerbitzu publiko bat eskaintzea ere interesgarria izango litzatekeela, baina beti ere kontutan hartuta gaur egun lanean dituen profesionalak zeren sekulako lana egin dute pandemia garaian egondu diren baliabideekin aurrera egiten. Eta bestalde esan hori eskertzen dugula benetan gizarte zerbitzuetatik horrelako pleguak eta
txostenak egiteko erakutsi duten konpromisoagatik, besterik ez. Mila esker, orduan bozkatzeari ekingo diogu, eta, agertu direnez ikuspuntu guztiak, aldeko botoak, bazpagare idazkariak ere ikusteko, bai EAJ, bai PSE eta bai EH Bildu. Eta abstentzioa, oker ez baldin banago, Abotxanitzek. Hortaz, onartutzat emango dugu aurkeztutako plegua. Eta orain udala batzordetik ekarritako gaia, langile baten jarduera pribatuaren bateragarritasuna aitortzeari buruz. Eta oraingoan ere, Joan Mariri eskatuko diot, azalpena egitea, eta gero parte hartu nahi balin badute beste kideek, izango dute aukera horretarako. Joan Mari. Bai, eskerrik asko, Txomin. Aipatu bezala, langile bate jarduera pribatu egiteari buruzko bateragarritasuna idatzia egin du eta eskatzen du udaleko bitarteko funtzionarioa izanik, jarduera pribatua gauzatzeko bateragarritasun hori aitortzea. Azaldu denangatik hori legediaren barruan dago eta bai batzordean diktaminatu zen bezala eta teknikarien txostena kontutan hartuta, egindagila ondorioak dira proposatzen dena da, bozkatzera ekarri dena, langileak egindagila langileari aldeko bateragarritasun aitorpena bere lanpostua eta abokatutzaren artean. Bigarrenik ere bai, aitorpen hori egindadila sektore publikoko kontratuen eta oroar Hondarribiko udalaren gaieri dagokioen mugarekin. Udalari dagokion zenbait gaiekin, horrekin ezingo du lan egin, eta onar dadila aitorpen hau, kasu honetan ekarri den bezala, tokiko osoko bilkuraren bidez, eta hau da ekartzen dugun, eskerrik asko. Bai, norbaitek beste taldeetatik hitz hartu nahi da, bai, Igor? Bai, mi esker. Adierazi kezka handiak sortu dizkigula gai honek. Izan ere, alde batetik, orain arte normalean ikusi izan dugu horlako kasuren bat zegoenean kontrako txostena egiten zela, eta orain bapatean txostenaren zentzu aldatu izanak kezka sortu digu. Kezka sortzen digu baitare, jakiteak nolabait lanketa juridikoa egiten duela langile honek udaletxean, eta lanketa juridikoa udaletxetik kanpora ere egiteko eskumena onartzeak kezka sortzen digu. Ez dakigu idazkariaren txostenik ez dugu ikusi, eta ez dakigu idazkariaren iritzia zein den, hori jakitea ongi legoke, nahiz eta beste teknikari baten txostena izan edo jaso dugun. Bestalde batetik ere, aipatu nahi genuke eredua. Jornada oso saritzen den langile batek iruditzen zaigu nahikoa daukala bere lanpostuarekin bizi irauteko eta nahikoa behar lukela, hobeto esan da. Nahikoa behar lukela bere bizi iraupena bermatzeko. Eta lanpostu bat baino gehiago izateak eredu bezala ez dugu gustoko. Eskertuko genuke nolabait udalidazkariaren oniritzia gai honen inguruan jasotzea, horren arabera bozka emango baitugu eta hori bereziki zalantza handiak izan ditugula eta ez gaudela oso ziur edo nolabait planteatzen den gai honekin. Ez dakit entzun zaidan edo aurpegi garraroak ikusi ditut. Bai, ez nik bentsat ondo entzun dizut, Igor. Ez dakit beste interbentziorik egin nahi den, eta gero udalidazkariari
emango genioke hitza, oraintxe desagertu zain niri pantailatik, zoi ere bai, pixka bat itxoingo dugu, lehen adierazi dituen arazoak direla eta pentsatzen dut berriz gertatu dela, sartzen ari da. Itxoingo dugu pixka bat, mesedez? Berriro gertatu zait blokeoa. Bai, konturatu gera, Marisa, konturatu gera. Baina orain... Geratu naiz, entzumenik eta irudi gabe. Orduan Igorrek egin duen... Entzun beharko dut zinta osoa. Ez, barkatu, Igor, barkatu, hain justu, Marisa, zuri galdera bat egiten zitzaizun, eta uste dut egokiena izango litzatekela. Horregatik esaten dizut. Egokiena izango litzateke, mesedez, Igor, berriro azaltzea, sentitzen dut. Azalpen guztian ez nahi sartuko berriro, bai egokiera ez, galdetzen ginean zen puntu honen inguruan, lehendik ere ikusi izan ditugun txostena kontrako irizmena zutela eta orain badirudi iritzia edo aldatzen den honetan bozkatu aurretik jakin nahi nuke idazkari Andrearen irizpidea edo zein litzatekeen gai honen inguruan. Legezkotasuna betetzen duen edo ez bakarrik eta... Legezkotasuna betetzen du. Berak ez du, nola esplikatzen dudan, euskeraz kostako zait. Ez du bere komplementoetan, ez du soldatan, ez dauka jarrila komplemento bat euneko. Barkatu, eten eginda berriz ez? Beri behintzat eten egin zait. Geldituko naiz bai horrekin, eta kitxo ez dakit ez? Barkatu pixka bat, agian pixka bat itxoin dezakegu, arazo tekniko konpontzen diren, edo beste postu batera joan beharko duen. Zen erire lehen esan dizuet gertatu zait, eta beste leku batetik ari naiz, beste tresna batetik, eta ia hori bideratzeko aukera baute dugun. Ondo iduritzen baldin bazaizue, 2 minutuko etenaldiren bat egingo dugu? Ez dakit, Xabier Isasik zerbait adierazi nahi du, bai? Ez, iritzia emateko bakarrik, kasu honetan, aztertu dugun legeria nahiko garantista da, bai erakunde publikoa lehenetsi egiten duelako, eta bestetik hemen izaten da langileen eskubidea, guk aldeko bozka emango dugu, beti ere bermatzen dela, talka sortuko balitz jarduera pribatua da, langile honen jarduera pribatua abokatua da. Entzuten zait orain? Orain, bai. Zok entzuten diguzu? Hori, komplemento ez dauka euneko tamarreko baino gehiagokoa, orduan ez dut entzuten ezer, alkati hitz egiten ari da. Bai, barkatu, Marisa, guk zuri entzun egiten dizugu, zure komentario guztiak ere entzuten dira, bazpadre esaten dizut. Orduan, itxoengo dugu pixka bat, bitartean Xabier Isasi ari zen hitza hartzen. Orduan, eskertuko nizueke, zuen arteko elkarrezketa baldin baduzu, mikrofonoak enduta egitea, eta gero, barkatu, egingo dugu, 5 minutuko etenaldi bat, saiatuko gara ondo lotzen, gure konexio honetara, eta jarraituko dugu. Berriro, entzuten zait? Marisa, proposatzen ari naiz, bai, entzuten zaizu. Marisa, barkatu. Marisa, ez duzu entzuten? Orduan, etenaldi bat egingo dugu, ondo ziurtatuta, bale? Ondo ziurtatzeko konexioa. 5 minutu. Ados? Eskerrik asko.
Bai, arratsaldean berriz ere, ez dakit konektatuta gauden. Bai. Baten batzuk, bai. Ni lotuta nago, baina ikusten denez nire... Barkatu, entzuten diazue orain? Bai. Bai. Ondo, Marisa, nik ezin dut konektatu, oin bai ez? Oin bai. Txoin. Ezin dut konektatu nire ezakit bideoa. Ez, nik ere ez. Bai, jartzen du anfitrión, te tiene que conectar, hola. Hori da. Jarriko dugu, Josema jarriko dugu orain. No se puede iniciar su vídeo porque... Sí, ya te dirá que sí, ya verás. Espera un poco y te dirá que sí. Ya un ratito. Yo me he dicho que no y enseguida hablan de lo que te dices. Yo solo, ¿vale? ¿Tiene esto? Bai, adierazten didate, orain gutako bakoitza saiatu behar dugula bideoa konektatzen. Ez dakit aukera emango digun. Nik ez dakat. Ez, nik ere ez. Nik ez dakat aukerarikan. Nik, bai. Marisa, zein bar da, receso bat 24 orduko, ze? ¿Se me escucha? ¿Bai? Bai, sí. Bai, yo soy entzuten digu, bai. Ba, ez da ikusten, No veo ni hostias. Orain, niri baimena eman didate, eta pentsatzen dut orain, beste batzuk ere aukera izango duzuela, baiezkoa ematen balin badiozia. Ai. Bai, Josu, eman diok baietz bideoari? Bai. No funciona, ni para Dios. Nik ezin dut. Bueno, aurrera, bestela, es que... Le ha pedido que se inicie su voto. Vale, inicie el vídeo. Vale. Onche. Vale, vota. Joder, hostia. Aquí estamos. Bueno, gogorarazten dizuet, zuzenean egiten den retransmisio badela eta norbait gelditzen baldin bada pantailaren bestaldean barkamena eskatu behar diogu, arazo teknikoak izan ditugulako eta saiatuko gora lehengo gaia berriro hartzen. Egiten ari ginen langile baten jarduera pribatuaren bateragarritasuna aitortzari buruz
eta azalpena egin eta gero, bai abotsan itzen aldetik, idazkariari egin zaio galdera ez du ondo entzun, eta gero EH Bilduren aldetik, hain zuzen gai hori zela eta aipatu inda. Ondo iritzen balin bazaizue, Igor, mesedez planteatuko zenuke egindako galdera, gero, ondo iritzen balin bazaizue, Xabier Isasiri emango digu hitza gaiaren jarraipena zelako, eta gero idazkariari emango digu hitza erantzun emateko. Ados? Eta gero, eta niri gero, Vale, konforme. Barkatu. Josu, bai. Orduan, Igor. Ni listo, ni bai entzun dut eta beste guztia nahikoa daukat. Uste dut ez dugula gehiago. Konforme. Vale, eskerrik asko. Orduan, Xabier Isasi. Bai, ni bakarrik esaten nuen legea honetan argia dela eta lehenetsi egiten dela erakunde publikoaren funtzionamendua jarduera pribatuaren gainetik. Hala ere, langileen eskubidea kasu honetan sektore publikoak eta funtzionarioa diren eskubidea da bateragarritasuna eskuratzea. Kasu honetan guk ulertzen dugu hori horrela dela eta pentsatzen dugu zainduko dela beste edozein gainetik erakunde publikoaren interesa, udalaren interesa. Baina gure botoa aldekoa izango da. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, idazkariaren erantzuna jasoko dugu eta Josuri hitza emango diogu, edo nahiago du Josu hitza hartu eta gero idazkariari? Berdin zait. Bueno, baina hitza hartu dukenez, aurrera. Azpimarratu guk taldean komisioan agertu duen bezala, gu ez geha sartuko botazioan. Eskerrik asko Josu, eta orduan orain udal idazkariari eskatuko diogu egin zaion galdera horri erantzutea ere, mesedez. Marisa, mikrofonoa mesedez. Galdera zenean nola ikusten nuen legaren aldetik gaia. Berak betetzen ditu baldintzak izateko kompatibilidadea legaren aldetik eta eskubidea du eskatzeko. Orduan, ezin dionik ukatu. Behin eta berak bere idatzian gainera jartzen dula udalarekin zer ikusia duen gaiarik ez ditula eramango. Bai, orduan, iruditzen bali mazaizue, bozkatzeari egingo diogu, ja daukagun informazioarekin, eta espero, eta behatzak ondo gurutzatuta denek konexioarekin jarraituko dugula. Beraz, egindako proposamenaren aldeko botoak, bai EAJ eta bai EH Bildu, kontrako botoak, ez dago kontrakorik, abstentzioak, bai abotsanitz, abstentzioak, eta ez du bozketan parte hartu, PSE taldeak. Kontra? Ez dago boturik. Ez. Abstentzioa PSE eta abots eta PSE. Ez, barkatu. Ez, Marisa, berriz esango dizut. Aldeko botoak, EAJ eta EH Bildu. Bai. Bai, gero, kontrako boturik ez. Abstentzioa. Abots. Abotsanitz. Eta PSE. Bai. Eta PSE ez du bozketan parte hartu. Aldegin beharko luke, batzordetik, plenotik. Marisa, uste dut nahiko arazo baditugula. Bai. Baditugula, orain bestelako kontuetan hasteko horregatikan ez du nik bate komentariorik egin. Bai, eta uste dut denen aldetik saiatzen ari garela ontzi hau portu honera eramaten, babesekora bentsat. Mozioei ekingo diegu orduan, hemendik aurrera. Ados? Eta mozioei aipatu dugun ordena
ordena kontuan hartuta, gogoraraziko dut, banan-bana, bazpadare denok argi izateko. Horrelakoetan, beti, sarrera erregistroan izaten dugun ordenaren arabera egiten dugu, eta salbuespena izan da, hain zuzen, Amazon banaketa zentroari buruzkoa aurretik egitea. Beraz, kasu honetan, lehenengo mozioa, Abotxanitzek aurkeztua da, harrera programari buruz, eta hor, egila da, aurkeztutako mozioaz gain, hor izan dela bateratzeko lan bat, eta pentsatzen dut, Abotxanitzek aurkeztu duenez, berak azalpena egin, eta gero besteok ere izango dugula esku hartzeko aukera. Beraz, Igor, uste dut? Bai, zuria da hitza, mesedez. Lehenik eta bain, aipatu nahi nuke, aurreko urteko otsailean antzeko mozio bat izan genuela eztabaidagai, Abotxanitz eta EH Bildu udaltaldeek aurkeztu zutena, eta termino oso antzekoetan, gaur azken orduan aldaketatxo batzuk sartuta ere, EAJ-arekin bateratzea adostu dugun mozioa da irakurriko duguna jarraian. Eta honela dio, harrera programari buruz eginiko mozioa. Hondarribira, bizitzera gero eta jende gehiago datorrela kontutan hartuta, dagozkigun neskamutilek zailtasunak dauzkate euskaraz eskola jarraitu ahal izateko. Beraien jatorrizko hizkuntza ez baita euskara, eta kasu batzuetan ez da gaztelania ere. Badakigu ikastetxeetan ahalegin bereziak egiten dituztela ikasle horien egokitzapena ahalik eta ondoen eta bizkorren egin dezaten. Baina ez da nahikoa. Horiek horrela, aurreko urtean martxoak 12an eta 2021ko otsailaren 25ean, Abotxanitz, EH Bildu eta EAJ udaltaldeek ondorengo mozioa aurkezten dugu Hondarribiko udaleko udalbatzan. Beneko puntuan, Hondarribiko udalak gazteria eta prebentzio komunitario, kultura, euskara eta hezkuntza sailen bitartez diseinatu dezala Hondarribian bizitzera etorritako sendientzako harrera programa. Horretarako, Hondarribiko udalak Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailarekin eta hiriko ikastetxeekin batera ikasle horiek euskara ikasteko dituzten beharrak antzemateko prozesua jarriko du abian. Bigarren puntu bezala, aipatutako sailen laguntzaren bitartez, Hondarribiko ikastetxeetan matrikulaturiko gaztetxoen kasuan, 16 urtetik beherako ikasleak euskara lantzeko edo irakasteko plan berezia egin dezala. Beti ere, hezkuntza sailarekin, ikastetxeetako zuzendaritza taldeekin, guraso elkarteekin eta gizarte eragileekin adosturik. No te veo, Noemi. Eta azken puntu bezala, Hondarribiko udalak jar dezala behar besteko baliabideak harrera programa gauzatu ahal izateko. Besteak beste, Hondarribiko udalak ikastetxeei jakinaraziko die ze zerbitzu eskaintzen dituen ikasleen eta haien familien egunerakotasuna erraztuko duen integrazio prozesuan azkarrago laguntzeko. Eta euskara sailaren bitartez, gaur egun dauden diru laguntzen berri emango die ikastetxe eta guraso elkarteei eta diru laguntza lerro berriak eskaintzeko konpromisoa hartzen du, baldin eta gaur egungoak ez badira nahikoak antzemandako beharrak asetzeko. Eskerrik asko Igor. Beste taldeek hitz hartu nahi dute. Noemi. Sí. Bien, nosotros consideramos que mejorar el conocimiento del euskera debería aprobarse como una propuesta de consenso municipal. Por lo tanto, no nos vamos a limitar solo a este programa Harrera. En nuestra opinión, esta moción que se ha presentado pretende tomar medidas para facilitar el aprendizaje del euskera en aquellas personas que vengan de fuera a vivir a Hondarribia. Pues bien, nosotros pensamos que esta formación
debería ampliarse a todos aquellos estudiantes de familias que no sean euskaldunes, en las que en su casa no se hable en euskera, vengan de fuera o ya estén aquí. Y luego, en lo que se ha consensuado o se ha añadido por parte del Partido Nacionalista Vasco, se dice que el Ayuntamiento de Hondarribia, con el Departamento de Comunicación, va a comunicar a los centros escolares qué servicios se ofrece para ayudar a lograr una mejor integración, una integración más rápida, y también que va a informar acerca de las subvenciones existentes. Pues bien, nosotros pensamos que tampoco hay que olvidarse de otra cosa, que todo no se puede ceñir exactamente a los centros educativos de Hondarribia, porque hay escolares de Hondarribia que no están escolarizados en Hondarribia. Por eso pensamos que de alguna manera no se puede hacer a través de educación, a través de los centros, sino que debe ser el ayuntamiento el que lidere de alguna manera esa iniciativa, porque hay niños de Hondarribia que están escolarizados en Irún, en Francia, en Donosti, y que también deben poder beneficiarse de esos mismos recursos. La igualdad de oportunidades sociales, culturales y después laborales se garantiza pues asegurando la formación y el aprendizaje del euskera. Y eso nosotros lo intentamos recoger en los presupuestos del año 2018, también en los del año 2019, con ese objetivo. Incluso propusimos que se ampliara la franja de edad del euskaltegi municipal a las edades entre 6 y 16 años, al conocer casos de chavales de Hondarribia que no podían seguir sus estudios bien en el instituto, bien en otro centro de enseñanza, porque no contaban con un dominio suficiente de la lengua. Entonces nosotros pensamos que hay que introducir un cambio con una oferta que vaya más allá, no solo para la gente que ha venido recientemente a vivir a Hondarribia. Y por ese motivo, porque nosotros pensamos que esto del programa debe ir más allá, pues nos vamos a abstener. Eskerrik asko. Beste interbentziorik? Ez? Orduan bozkatzerik ingo diogu. Hiru taldek aipatu dute aldeko iritzia eta talde batek aipatu du abstentzioa, bazpadare esango dugu aldeko botoak. Bai EAJ, Vox, Anitz eta EH Bildu, abstentzioa. PSE. Ados, beraz, gehiengoz onartua. Urrengo mozioa, Abotsanitz udaltaldeak aurkeztu du hirigintza garapenari buruz. Eta beraz, zoi emango dizuet hitza. Ez dakit nork hartuko duen hitza? Bai, Aitzol, markatu. Bai. Arratsaldeon, eskerrik asko 8 minutza emateagatik. Eta hasi baino lehen, bai gustatuko litzaidake aipatzea, EAJaren udal gobernuak kapoaren onarpena baliogabetu duen sententzia ez duela udalbatza hontara ekarri nahi izan, eta honexegatik aurkeztu dugula mozio hau. Gure ustez haien erantzukizuna zen honen inguruko azalpenak ematea, eta ez duten ez dakigu egin nahi izan edo, beharra ikusi dugu zentzu hortan udalbatza hontara gaia ekartzea, kasu honetan mozio bidez jorratzeko. Eta, gaiari eutxiz, alaxe de mozioak, ez? Hirigintza garapenenako proposamena. 2017ko ekainaren 8an Hondarribiko hiri antolamendurako plan orokorra onartu zuen osoko bilkurak. Planari hainbat helegite jarri zitzaizkion eta Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak horietako 4 partzialki ontzat eman ditu. Plan orokorraren kontrako beste hainbeste baliogabetze sententzia kaleratuz. Lehenengo sententzia 2020ko maiatzekoa da. Sententzian bertan, alaxe adierazten dute. Estimamos el recurso contra el acuerdo del Pleno del Ayuntamiento de Hondarribia de 8 de junio de 2017 que aprobó definitivamente el Plan General de Ordenación Urbana. Uztailaren 23an, EAeko Auzitegi Nagusiaren erabakiari Hondarribiko udalak helegitea jartzea erabaki zuen osoko bilkuran. Gauzak hala, 2021ko otsailaren 12an Auzitegi Gorenak ez onartutzat eman zuen helegite hori. 2017ko ekainaren 8an Hondarribiko udalbatzak hartutako erabakia behin betirako baliogabetuz. Hala ikusiz, gezurretan ariko ginen esango bagenu apoa indarrean egon dela 2017tik duela 2 astera arte. Udalbatzaren erabakia inpugnatua eta anulatua izan baita. Berriz errepikatu dut. Sententziaren arabera,
plan orokorra ez da inoiz indarrean egon. Eta ondorioz, hirian indarrean dauden arau urbanistikoak 1986ko abenduan onartutako arau subsidiarioak dira. Arau hauek zaharkituak daudela badakigu, eta ez dire egokienak egungo etorkizuneko hiriaren beharrei erantzuteko. Baina hori horrela izanik ere, horiek dira ditugun tresnak, eta etorkizun labur batean proiektu interesgarriak burutzeko aukera eskaintzen digute ere. Plan orokorraren baliogabetzarekin gauzatu gabe geratu diren proiektuen artean 100 familiek espero zituzten etxebizitzak daude. Baina horrek ez du esan nahi etxebizitza arloan esku hartzerik ez dugunik. 2011ko martxoaren 8an egineko osoko bilkuran, plan orokor berriaren lanketari buruzko hizketaldian, arau subsidiarioen egoitza garapenean egin zirenak zerrendatuta gero, Aitor Kerejeta orduko alkateak, Damarri eta Presako babes publikoko esku hartzeak egiteke zeudela nabarmendu zuen. Heldu diezaiogun bada. Horri. Plan orokorraren baliogabetzeak Zaldunborda gaineko proiektuari ere eragingo dio. Arau subsidiarioi erreparatuz gero, Zubieta enpresa parkeari heltzeko aukera ikusten dugu. Herriko ekonomiak behar duen dibertsifikaziorako irtenbidea izan daitekelarik. Heldu diezaiogun horri ere. Bukatzeko, plan orokorraren baliogabetzeak hirigintza proiektu nabarmen batzuk atzeratuko ditu. Mendeluko Iparra eta Eskapatxuloko plan berezia, Aldezarrekoa eta bar. Arau subsidiarioi jarraituz, hirigintza taktikoa delakoan oinarritutako ekintza asko burutu daitezke. Kostu ekonomiko txikia duten eta exekuzio azkar eta erraza duten proiektuak gauzatzean datza urbanismo taktikoa delarikoa. Herritarrak erdigunean jartzen dituelarik. Kontuan eduki behar da, EAEko lurralde ordenamendu batzordeak ere, zaurgarritasun egoeran dauden auzoen bizi berritzerako diru laguntzak eskaintzen dituela. Beraz, ez dezagun aukera hori galdu ere. Hau guztia kontuan hartuz, zera eskatzen diogu Hondarribiko udalbatzari. Hondarribiko udalak arau subsidiarioetan oinarrituriko Presa eta Damarri eremuetan etxebizitza publikoen promozioak gauzatzea, kontuan harturik bertan 80 eta 86 etxebizitza aurre ikusten direlarik urren zurren, Hondarribiko udalak arau subsidiarioetan oinarrituriko eta jarduera ekonomikoetara bideratuta dagoen Zubieta enpresa parkea proiektuari berriro heltzea, eta azkenik, hirigintza taktikoa deritzona erabiliz, Mendelu eta Kosta auzoetan eta antzerako premiak dituzten beste gune eta auzoetan bizi berritzerako hobekuntzak egitea. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Egia da, aipatu den bezala, EAJ udaltaldea ez datorrela bat Abotxanitzek adierazitakoarekin, eta hori nolabait jasotzeko, guk gure testuare idatzi dugu, eta kasu honetan erantzuna emateko irakurri ingo dut. Ez gatoz bat, ez baita egia, plan orokorra ez dela inoiz indarrean egon. Indarrean egon den bitartean, tresna horixe izan baita hirigintza plantamendurako erreferentziazko dokumentua. Eta ondorioz, bertan jasotako determinazioen arabera garatu baitire kudeaketa eta plangintza tresnak eta eman eta ukatu baitire baimenak. 2017 urte ezkioztik. Horregatik, komeni da joan den astean sortutako egoera berriari buruzko jakingarriak gogoraraztea. Eta espedienteen egoerari buruz, lehenengo komunikazio bat, adierazpen bat egin dugu webgunearen bidez. Ez naiz orain horretan sartuko. Ez dut batera arazorik aipatzeko. Bat gatoz ordea, hainbat esku hartze egin behar ditugula aldarrikatzarekin, eta horiek izan baitira udal gobernuaren jardunaren helburu agintaldia hasieratik. Etxebizitza publikoen alde egitea, garapen ekonomikoa sustatzea, eta Aldezarra eta Mendelu garatzea besteak beste. Arestian aipatutako irizpideen arabera eman ditzagun pausoak, eta batez ere lehentasun argia eman diezaiogun APOaren tramitazio berriari. Tramitazio berria diogu, urtetan egindako lanen emaitza urbanistikoak ezin baitire da. Batian zakarrontzira bota, prozesu luzea izateaz gain, oso emankorra izan delako, parte hartzea handia izan duelako, eta hirigintzan ikuspegitik Hondarribia 21. mendeari aurre egiteko hiri eredua jartzen digulako mahai gainean. Hirigintza determinazio nagusiak finkatu, eta bai Hondarribiko udalak eta baita planteamendu tresna nagusiaz informatu behar duten beste administrazioak ere onartua.
Egia da, jakina, eguneratu beharreko tresna ere badela. Eta besteak beste, pandemiak ere ikaskizun franko ekarri baitizkigu. Baina ezinbesteko oinarritzat ez hartzea, akats egitea litzatekelakoan gaude. Baina aldi berean, arestian esan den moduan, ditugun aukerei etekina atera behar diegunez, beste neurri osagarri edo zuzentzaile batzuk jar ditzagun martxan. Hori guztia dela eta, honako proposamen ebazpen hau egin nahi dio EAJ udal taldeak udalbatzari. Hondarribiko udalak, APOaren tramitazio berriari indar berrituta ekin dezaiola hiriaren premia kontuan hartuta, arau subsidiarioetara egokitzeko azterketa egin dadila etxebizitza publikoa, jarduera ekonomikoak eta mugikortasuna bereziki kontuan hartuta lehentasunak finkatzeko, eta 3, aurrekoaren osagarri izango diren neurri zuzentzaileen azterketa egin dezala. Astebete pasa da, nik uste dut, lehenengo pausoak eman ditugula. Eta, aitzol, ez dugu batere arazorik udalbatzan gai honi buruz ere hitz egiteko. Horixe da gure ikuspegia. Beste hitz hartzerik, PSren aldetik? Bai. Bai. Bueno, eskerrik asko. Yo antes, aproximadamente pues un mes antes de la sentencia, viendo que la situación se estaba alargando y se estaba complicando, en el sentido que el tiempo pasaba, estábamos presentando recurso tras recurso hasta el cuarto, y me vino una reflexión y dijo, bueno, yo creo que es importante el momento de que tengamos las cosas claras, en el sentido de que no podemos estar en esa especie de limbo en el cual, sabiendo que si el plan general en este momento estaba como estaba, hubiera habido unas posibilidades como eran las normas subsidiarias. En esa situación, claro, llegó el 12 de febrero y se suele decir, llegó el comandante, el Tribunal Supremo, y dijo, hasta aquí hemos llegado. Y el Tribunal Supremo puso pies en polvorosa y dijo, señores, hasta aquí. Entonces, desde el Partido Socialista, pues, se nos vino la reflexión en el sentido de qué pasos tenemos que seguir. Y tal y como lo hemos manifestado varias veces, es el momento de que de alguna forma hagamos las cosas con acuerdos, con consensos y de alguna forma de cara a los ciudadanos. Entonces, porque hay una serie de cuestiones, por ejemplo, se dice, bueno, vamos a aplicar las normas subsidiarias, vale. Pero, por ejemplo, hay lagunas y hay cosas que están en el limbo. Porque en este momento, por ejemplo, todo lo que es la regulación de los locales y las viviendas, si no se toman pasos determinados, claro, hay una situación en la laguna que de alguna forma habrá que tomar. Y como digo, los locales y las viviendas y la regulación, digo otras muchas cosas. Porque si no, de alguna forma hacemos un planteamiento, nos podemos encontrar con que dentro de 2 años, cuando tengamos el nuevo plan general, ya no tengamos nada que regular. Y luego, por ejemplo, en el documento que habéis pasado, decís, entre otras cosas, había una parte que se decía de que de alguna forma había cuestiones, por ejemplo, que si en el plan general se habían autorizado, pues de alguna forma valían, aunque fueran en contra de las subsidiarias, siempre y cuando no hubiera habido recursos. ¿Sabemos cuántos recursos ha habido por medio? Ha habido recursos que en su momento se rechazaron. Habría que ver. Es decir, hay elementos y lagunas que yo creo que son importantes de aclarar. Y por eso nosotros, en este tema de la enmienda, lo que es la moción por parte del Partido Nacionalista Vasco y por parte de Abotxaniz, nosotros nos vamos a abstener, porque para nosotros, en este momento, no es un momento de decir, a ver, yo hago este escrito y quedo como un capitán general, o hago el siguiente. No. Aquí se trata de una cosa muy clarita. Tenemos que empezar a analizar las cosas muy en concreto. Y por eso nosotros, en su momento, yo creo que fue al día siguiente de la sentencia, hicimos un escrito, un documento pues concreto en el cual pues desde nuestro punto de vista marcábamos un poco las líneas nuestras que debemos de seguir. Siempre, sobre todo,
analizando un poco la situación que tenemos, que no solamente es decir, a ver, vamos a hacer presa 1, presa 2, Damarri, el tema de Zaldunborda, no, hay muchísimas más cosas en la ciudad que se quedan en el limbo. Y yo lo he nombrado, el tema de los locales, el tema de las viviendas en los bajos, la regulación, porque yo me acuerdo que en su día, en la parte vieja, hubo una especie de exención durante un año. Yo no sé cómo está esta situación a nivel del resto. Igual resulta que claro, esta mañana no, perdón, hace un rato hemos estado hablando de la necesidad del comercio de cercanía, de apoyar el comercio, de apoyar una serie de cosas. Pero si no empezamos con las normas, cuestiones básicas, y empezamos a regular todas esas cuestiones, no hablemos de apoyar, no apoyar, porque claro, aquí si en este pueblo, por ejemplo, al final los locales los convertimos en viviendas o otra serie de cuestiones, nos encontramos con que de luego la actividad va a ir desapareciendo. Entonces, eso también de alguna forma yo llamo la atención, porque eso está en un limbo en este momento con la situación actual. Y como eso habrá muchas cosas, y son cuestiones que habrá que analizar. Por eso, un poco la cuestión va por ahí. Entonces, me voy a permitir leeros el escrito, que es un poco nuestra hoja de ruta por la cual creemos que tenemos que caminar. Por ejemplo, con fecha 12 de febrero, el Tribunal Supremo, Sala Contencioso Administrativo, ha admitido a trámite el recurso de casación presentado por el Ayuntamiento de Hondarribia a la anulación del Plan General de Ordenación Urbana. El equipo de gobierno, ante la anulación del Plan General dictada por el TS el 5 de mayo, presentó el recurso de casación, una decisión que contó con el voto en contra del resto de los grupos políticos, con representación municipal. El recurso ha sido inadmitido con fecha 12 de febrero. Asimismo, se han registrado otras 3 sentencias anulatorias del Plan General que también han sido posteriormente recurridas. El Grupo Socialista es partidario de afrontar la nueva situación estableciendo una hoja de ruta con el acuerdo de todos los partidos del Ayuntamiento para hacer frente a esta situación complicada. Somos partidarios de establecer una hoja de ruta que resuelva de forma satisfactoria para el ciudadano, aplicando las normas urbanísticas que están en vigor e impulsando un nuevo plan general. En esta situación nos queda analizar cómo dar salida a varios proyectos urbanísticos que requieran de una adaptación a las normas vigentes, las normas subsidiarias y otras normativas de aplicación. Somos partidarios de consolidar todos aquellos proyectos sin pérdida de tiempo como Presa 1 o Presa 2 para adoptar a la ciudad de la vivienda de alquiler. Apostamos por redactar urgentemente un nuevo plan general que tenga como referencia un modelo de ciudad sostenible, con un claro apoyo a nuestra economía, buscando nuestros desarrollos industriales con el consenso de todos los partidos del Ayuntamiento. Esta es nuestra aportación que hacemos en esta situación, que para nosotros es importante. Y lo fundamental es que de alguna forma nos pongamos a trabajar y tengamos en cuenta este limbo que nos deja y cubramos todos los agujeros que nos ha producido esta situación. Agujeros en el sentido de normativas que no son grandes normativas, es decir, apuestas de hacer no sé qué, sino normativas de alguna forma de reordenamiento de la ciudad. Porque con la ausencia del plan general y con las normas subsidiarias hay lagunas importantes que como no las cubramos nos podemos encontrar con que dentro de poco llegue el plan general y no tengamos nada que administrar, nada más. Eskerrik asko, Josu. Ez dakit EH Bilduren aldetik, bai? Bai, oso labur. Hitz egiteko guk aldeko botoa emango dugu, baina pentsatzen dugu legealdi honetan giltzarria izango da. Eta horrexegatik deitu nahiko genuken eztabaidatze zein nolako Hondarribia nahi dugun pixkat Josuk luzea azaldu du bere ikuspegia, eta guk gauza batzuk gehiago erantzuko genituzken, etxebizitza turistikoen auzia eta ikuspegi ekologikotik natura guneen guztiak eta ze planteamentua oso luze zabal. Iruditzen zaigu ikuspegi horretatik Ahotsa-Anitzek aurkeztutako mozioa zehatzegia dela, aldeko botoa emango dugu, eta iruditzen zaigu udalen honek premia larria baduela, behingoagatik gauden lau taldeen artean oinarrizko konsensua lortu Hondarribiaren hobe beharrez. Hori besterik ez. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Xabier.
Orduan, ondo iruditzen balin bazaizue, lehenengo bozkatuko dugu Abotsanitz udaltaldeak hirigintza garapenerako egindako proposamena. Jone, Txomi, gauza bat. Guk ikusirik, zuek kontramozio bat aurkeztu zutela honen inguruan, erabaki dugu erretiratzea mozioa. El del PNV. Jos. Bai, orduan ez dugu bozkatuko. Eta gure aldetik guk argi azaldu dugu gure... Barkatu, Barkatu, Orain, ez da bozkatzen gure mozioaren puntu hau. Orain azten geran zute hurrengo puntuarekin. Ez? Ez, zuek erretiratu induzue. Bai, eske hori zen puntu hori zen gure mozioaren puntua. Eta gure mozioaren puntua erretiratzen dugu. Orain azten gara hurrengo puntuarekin. Hurrengo puntuarekin, zer esan nahi duzu, Igor? Gai zerrendako hurrengo puntuarekin. 13. ez banago oker. Bai, eta orduan 13. zen EAJak horri erantzuteko aurkeztutako alternatiboa, ez dala? Hasiko gera orain, puntu horrekin. Aurreko puntua ez da bozkatzen, erretiratzen dugu, eta orain hasiko da 13. puntuaren eztabaida. Ulertzen dut. Bueno, gai beraren inguruan ari ginenez, nik uste dut eztabaida hori lotuta dijoala. Nik ez dut batere arazorik horretan egiteko. Eta guk ere ez dugu batere arazorik erretiratzeko. Ez dugu batere arazorik erretiratzeko. Eztabaidatu dugu, gure ikuspuntuak agertu diren mai gainean, eta beraz, alde horretatik guk ere erretiratu egingo dugu. Eta beraz, 13. puntu hori erretiratu egingo dugu. Txomin, a ver si me aclaro. Entonces, ¿qué quedamos sin votar? Josu, horixe bere esan dugu. Abotsanitzek... Erretiratu. A ver, esango dut berriz eta polikiago. Abotsanitzek erretiratu egin du. Bere mozioa. Guri iduritzen zaigu gai beraren inguruko debaterako ezinbestekoa zela, gure ikuspuntua agertzeko zera ematia, eta, bueno, guk ere erretiratuko dugu gure mozioa. Y nos quedamos huérfanos. Con vuestra abstención nos quedamos, si quieres. Josu, ez du gutxisterik egingo, ¿Vale? Es para darle un poquito de salsa, pero a ver, bueno, vale, ya está. Es minon argitzeagatik. Vale. Bai? Es una situación un poco kafkiana. Josu, barkatu, nahi duzuna, minon, nahi baldin baduzu, gero hitz egingo dugu. Minon, orain baditugu mozio gehiago ere. Eta aurrera egingo dugu. Beraz, lehen, 14. modura aipatu duguna, lehen modura egin dugunez, 15. pasako gera, eta orduan EH Bildu gizarte zerbitzuen euskal sistemari buruz aurkeztu duen mozioa landuko dugu. Beraz, EH Bilduren hitza izango da. Txanda, esan nahi dut. Bai, eskerrik asko. Saiatuko nahi zabalik eta laborren zeia guztiak nekatuta daude eta nervioso gaina. Irakorriko izuet funtsean hiru puntuak ze aurkezten dugun mozio honetan azaltzeko eta jendeak ulertzeko ze planteatzen dugun. 3 puntu xume dira. Lehena da gizarte zerbitzuen euskal sistema arreta sare publiko antolatua eta erantzukizun publikokoa dela adierazten du Hondarribiko udala. 2. Gizarte zerbitzuen euskal sistema privatizazio politika legitimatzeko, bultzatzeko eta edatzeko alegin oro arbuiatzen du Hondarribiko udalak. Eta 3. Hondarribiko udalak uste du arreta eta zaintzarako eskubide subjektiboko egoera batean zerbitzuari lotutako prestazio ekonomikoaren funtzioa mugatu egin behar dela, aldi baterako prestazio edo zerbitzu bat eskuratzea bermatu ezin den egoeratara. Baldin eta prestazioa eta zerbitzuari administrazio publikoek garatzen ari badira. Bueno, hau da proposatzen duena justifikazioa luze eta hor
eskuratu nahi duenak eskura dezake, ez dut irakurriko, bakarrik gogoeta labur bat, justifikatzeko jakina da Euskal Herria Bildu erakunde publikoen aldekoa eta zerbitzu publikoen aldekoa dela, pandemia honetan oso nabari eta nabarmen geratu izan da, erakunde publikoak osasungintzan ikusi dugu osasun alorrean, baina baita ere gizarte zerbitzua zein den importantea pertsonen bizibaldintzei, bizibaldintzatu inei eutsi ahal izateko, eta horrezegatik aurkezten dugu, iruditzen zaigu momentu honetan egokia dela, pandemia egoera sufritzen ari garelako lako proposamen bat mahai gainean jartzeko. Badakigu ez dugula lortuko babes osorik, baina bai zuekin guztiokin partitu nahiko genuken egoera, hori da gure defentsan. Zerbitzu publikoen alde azken buru. Eskerrik asko. Txomin, audioa mesedez, ez zaizu entzuten. Barkatu. Aurrera eta atzera gabiltzata. Ez, esan nahi nuen guk ere labur-labur. Gu mozioaren aldarri nagusiarekin bat gatoz. Eta hain zuzen ere legeak esaten duenarekin, edo dekretuak esaten duenarekin. Gizarte zerbitzuen euskal sistema erantzunkizun publikoko arretasare publiko antolatu bat izatearekin. Titulartasun publikoko eta pribatu itunduko prestazio zerbitzu eta hornidura osatuarekin. Horrekin bat gatoz. Ez gatoz bat, beste nik uste dut foro batzuetan eta debatitzen eta lantzen diren gaietan sakontzarekin. Eta orduan guk alde horretatik espreski ez dugu ikusten hemen horren alde egin beharko genukenik eta beraz horregatikan mozioari ezezkoa ematea proposatzen dugu gure aldetik. Beste udal taldeak? Bai, Igor. Guk aldiz, bat egiten dugu planteatzen denarekin, lehen ere, bai etxez-etxeko zerbitzuaren prezioa zailtu garenean eta baita bi pleguetaz, lorezaintzako eta etxez-etxeko zerbitzuaren plegua saritu garenean aditzera eman dugun bezala, bai euskal sistema, zerbitzuen euskal sistema publikoa behar dugula, eta baita ere, ezinbestean iruditzen zaigu zerbitzu horiek kasu honetan udal mailatik kontratatutako langilez osatu behar direla. Eta bat gatoz beraz egiten dena eskaerarekin. Partido Sozialistaren aldetik, PSE. Sí, nosotros nos vamos a abstener. Compartimos con el grupo que presenta la moción esa defensa del carácter público de los servicios sociales, pero pensamos que esta moción es precipitada y aprovechada porque se registra antes de que se presente el borrador de evaluación del Consejo de Servicios Sociales y es aprovechada porque asume como algo cierto y nos coloca a las demás formaciones en una situación de desigualdad porque no hemos tenido acceso ni al texto ni al borrador y bueno, por lo tanto, pues nos vamos a abstener. Eskerrik asko, Noemi. Orduan, bozketari ekingo diogu, proposamenaren alde, proposamena egin duen EH Bildu, eta Botxanitz, proposamenaren kontra, EAJ, eta abstentzioak PSE. Marisa, argi dago? Bai, ondo dago, ondo entzun dut eta dena. Eskerrik asko. Orduan, hurrengo mozioa ere, EH Bildu udaltaldeak aurkeztu du eta Eusko Jaurlaritzari udalentzako ezohiko funtsa eskatzeko aldarriarekin. Beraz, zuena da hitza, Xabier. Barkatu, Xabier, uste dut mikrofonoa...
Ja, nekatuta gaude denak. Esaten nuen aurrekoan egin moduan berdin laburtu beharrez egingo dut, irakurriko dizuet mozio honetan esaten ditugun puntuak, eta gero gogo eta xume bat egingo dut. Hondarribiko udalbatzak ondoko adosten du. Bat, jaurlaritzari EAEko udalentzako ezoiko diru funtsa berezi bat sortzea eskatzea udalek COVID-19 krisiaren ondorioz jasan behar dituzten gastu hauei aurre egiteko. Eta orain zerrendatzen dira gastuak. Udal zerbitzuetan izaniko galerei aurre egiteko. Bi, udalek zerbitzuak eta langile postuak telelanera egokitzeko gastuei aurre egiteko. Hiru, herritarren larrialdi egoerei aurre egiteko. Lau, arrakala informatikoa, aurren elikadura zein udal eskumenekoak ez diren beste gai batzuetan udalek egindako inbertsioengatik sortutako gastuak ordaintzeko. Eta bost, hezkuntza eta osasun arloan udalei sortuko zaizkien behar izan berriei aurre egiteko. Adibidez, eraikinak egokitzea eta garbitasun neurri zorrotzak dakartzan kostu gehigarriak. Bigarren puntua, jaurlaritzari eskatzen diogu Europatik datozen funtsen 30% udaletara bideratua izan dadin bermatu dezala. Hirugarrena, jaurlaritzari eskatzen diogu Europatik datozen funtsen banaketa zein lanketa garatuko den guneetan EAEko udalen aniztasun osoa ordezkatua izango den ordezkaritza bidez parte arte zuzena berma dezala. Azkenik, ebazpen hau, jaurlaritzari jakinarazi zaizkio. Nik uste nahiko argi daudela puntu hauek, eta funtsean da, behar ditugun baliabideak eta aprobetxatuz Europatik funtsak etorriko direla, eskaera zuzena dela, eta nik uste horrela justifikatzen da aurkezten dugun mozio. Besterik gabe, eskerrik asko. Eskerrik asko, Xabier. Ni labur beharra saiatuko naiz, baina uste dut gaiak badula mami franko, ez? Eta hasieran zertan garen ados esan nahi nuen, baina orain joango naiz zuzenean zertan ez gatozen bat esatera. Ez gatoz bat, Eusko Jaurlaritzari Hondarribiko Udalak ezohiko diru funts berezia sortzea eskatzearekin. Ze ikusi dugu batetik Jaurlaritzak eskatu zaizkionean eman ditula hainbat erantzun, hezkuntzarako ezohiko funtsa, esate baterako, 2,6 milioiko funtsa 170 udali zuzenean emandakoa, lan eta enplegu sailari egindako eskaratik gizarte larrialdietarako 42 milioi erdiko milioi euroko partida izango dela, eta guk eraginkorrago ikusten dugulako solaskidetza hori Hondarribiko Udalak zuzenean egitea minon, askoz ere interesgarriagoa eudelen bidez egitea. Eta gainera, halaxe egiten ari da, eta hori bultzatzea eskatzen dugu. Kontuan hartuta gainera, autonomia erkidegoko 3 talde politiko handien ordezkaritza ere bermatuta dagoela bertan. Europako funtsei buruz, bai, aipatu nahi dugula gure desadostasuna, hain zuzen ere Euskadi Next egitasmoak aintzat hartzen dituelako autonomia erkidegoko udalek egindako hainbat eskaera. Eta hori dokumentuan ikus daiteke 3.6 atalean. Europako ezohiko funtsetan udalen parte hartzea bermatuko duten mekanismoak arbitratzeko aukera izango da. Finantzaketa funts horiek Euskadiko udalerri guztietara iristeko. Eta 3 bide izango dire horretarako. Bat, lehenengoa Euskadiko udalerrientzako zuzeneko laguntzen deialdia. Eta laguntza horiek zuzenean kudeatuko dituzte Jaurlaritzak eta 3 foru aldundiek. Bigarrena, Jaurlaritzak bultzatzen dituen udalizaerako proiektuak dire. Esate baterako, ura euskal agentziak egin ditzaken obrak. Eta udalerrietan degradazio handiena duten auzoetan, etxe bizitzak birgaitzeko eta berroneratzeko beste batzuk ere. Eta 3. bidea, estatuko lehiatila da. Bertan, orain arteko informazioarekin, estatuko aurrekontu orokorraren arabera, 1.983 milioi euro emango dire 2021 estatuko toki erakunde guztietarako. 3. eta hau ez hitz soiletan gelditzeko, oso positibotzat jotzen dugu
Euskadi Next programaren jarraipen batzordea sortu dela, eta batzorde horretan Eudelek parte hartuko du. Eta Eudelen beraren bitartez, emango zaigu Euskadiko udalerri guztiei zuzenean, hemendik aurrera emango diren urrats ororen berri emango zaigula agindu zaigu. Orduan, horiek kontuan hartuta guk eraginkorrago ikusten dugu, eta ikusten dugu bide bat noski jorratu beharreko bat dela, eta horregatikan ezezkoa emateren aldeko gera. Beste talden aldetik, bai, Igor? Bai, Ahotsanitz udal taldearen aldetik ulertuko genuke egoera ekonomiko txarrean egongo bagina udala izan eskero, Eusko Jaurlaritzari egoera berezi honetarako laguntza bereziak eskatzea ulertuko genuke. Aldiz, lotxa emango liguke pandemia garaian 4 milioi eurotik gorako soberakina bildu duen udaletxe batek Jaurlaritzari inolako diru laguntzarik eskatzea edozein delarik ere egoera. Uste dugu Hondarribiko udala gehiago legokela laguntzeko, solidarioa izateko, inori diru laguntzak eskatzera jutea baino. Beraz, egoerak da uste dut baldintzatzen duna eskaera hori egin edo ez egin. Gure kasuan ez dugu uste beharrik dagonik eta abstentziora joko dugu. Bai gustatuko litzaidake bide batez galdera egitea Euskadi Next den horretan Hondarribiko udalak zein eskari egin dituen bai Jaurlaritzara ze proiektu edo aurrikusten dituen jakiteko eta aurrera begirakoan proiekturik edo eskatzeko aukera baldin balego, gustatuko litzaiguke elkar trukatzea ditugun asmoak edo ideiak Hondarribiko etorkizunari begirakoan laguntza horiek jasotzerako garaian edo kudeatzerako garaian partekatuta baldin balira asko zobe izango litzakelako. Mila esker. Bai, ez dakit pesetik. Bai. Bueno, lehenbizi, nik uste dut Xabiri eskertu, egiten duen proposta. Porque nik uste dut, egia da, momentu honetan gure problema, gure estrategia, hau da, lan egiteko, esaten dena, hoja de ruta, esan dira bezala, ezta? Pues dentro de nuestra hoja de ruta, pues también está Europa. Y está la situación que en este momento nos encontramos con las ayudas europeas y con la estrategia de resituar Hondarribi y la economía hondarribitarra dentro del contexto europeo. El gobierno español, por medio de los fondos de recuperación y transformación y resiliencia de España, planteado que desde las diferentes instituciones se puedan plantear las ayudas a los fondos europeos bajo unos parámetros destinados a reforzar el tejido productivo aprovechando esta situación. El Grupo Socialista de Hondarribi ha publicado hace unos días 233 propuestas con el eslogan de Hondarribia 2020, Hondarribia 2030. Y en ellas se plantean una serie de propuestas que están en la línea con los criterios que en los fondos europeos desde la modernización del tejido. La regeneración de zonas urbanas para que sean ecológicas con un control del medio ambiente entre las situaciones naturales. Por todo ello, somos partidarios que desde el Ayuntamiento podamos realizar una serie de propuestas para varios proyectos sean viables en el municipio. Nosotros en la moción es verdad que la moción que presenta por parte de Xavi, yo veo que hay una serie de lagunas, tiene la parte positiva de la presentación, pero en todo caso le veo algunas lagunas, por ejemplo, cuando establece, por ejemplo, los porcentajes del tema del gasto, que habla del 30%. Y yo, mirando, por ejemplo, el trabajo del Next, Euskadi Next, por ejemplo, la participación de los ayuntamientos vascos, sobre todo el MRR, no he visto en ningún momento que hable de porcentajes. No he visto que hable de porcentajes, por lo cual nosotros nos vamos a abstener, pero sí tenemos que decir, y nos vamos a abstener porque de alguna forma queremos hacer una especie de abstención activa.
Porque al final, querámoslo o no, dentro de los años que tenemos, esta es otra cuestión que está en nuestras manos. Aquí se habló de que el tema de Eudel, pero yo creo que desde el propio ayuntamiento sí tenemos que tener la suficiente capacidad, o por lo menos de plantear como ayuntamiento de las situaciones que en este momento nos podemos encontrar en la economía verde, con todo lo que es relacionado del tema de por ejemplo, las zonas degradadas, por ejemplo, todo lo que es el tema de, toda esta cuestión sí creo que tenemos que hacerlo. Y yo creo que este documento, pone en el centro del debate, que me parece interesante, yo creo que eso tiene su parte positiva, pero en cualquier caso, yo agradecerle a Xavi el trabajo, pero en cualquier caso lo vemos que es bastante incompleto y espero que en la siguiente, de alguna forma, lo podemos completar entre todos, una propuesta ya cerrada, mucho más amplia en ese sentido, lo cual no queremos que este documento sea el elemento de corsé, vamos a decir, para futuras iniciativas. Como el punto de partida nos parece positivo, pero lo cual en todo caso nos abstenemos. Nik zuen baimenarekin galdera bat egin zaidanez, galderari erantzungo diot, Igorrek egindako galderari. Hondarribiko udalari ez diot eskatu proiektuak aurkeztea. Hondarribiko udala erne dago udalen ordezkaritzan duen presentziarekin, erne dago prozesu hori nola joango den jakiteko. Eta bai, Eudelen bidez egiten zaigun eskaintzan, etorriko zaigu pixkanaka garatua ze laguntza mota dauden, nolako bideak finkatuta dauden, hor zehaztu dut zerbait, 1.200 milioi ministerioek bideratu dituztela. Orduan, hor guk behar dugu zentzu horretan bide lagunak behar ditugu eta horregatik aipatu ditugu. Horrek ez du esan nahi gu gure buruarekin gogoeta egin behar ez dugunik. Hain zuzen ere, orain dela gutxi, mankomunitatea edo txingudi zerbitzuko gerentearekin bilera bat egin dugu, gure ikuspegia zein izan daitekeen alor horietan partekatzeko, eta proposamena egin dugu, izango dugun hurrengo administrazio kontseilu eta batzarrean, batzarkide guztiekin partekatu ditzagun, markatzen ari diren bide horiekin lerrokatutako proiektuak. Beraz, alde horretatik, mahai gainera ekarriko dire proiektu ukitzeko modukoak. Ze hori da beste ezaugarri bat. Ez da hutsetik abiatutako proiektuekin aurrera egingo duen egitasmoa. Da, martxan diren proiektuekin. Beraz, nik alde horretatik, eta galdera egin zaidanez, eta erantzuten ari naiz, guk lanketa egin ahala, garbi dugu, partekatu ingo dugula. Ez gara hasiko gure gogoeta egiten beste referentzia askorik gabe. Egin dezagun, ardatz hori jarraituz, eta nire aldetik behintzat konpromisa badago, udaletxean, eta guk pauso horiek eman ahala, partekatuko dugula. Eta batzorde berezi bat sortu behar bali badugu, sortuko dugu, edo ditugun batzorden bidez, bideratuko dugu. Barkatu, luzea eritu baldin banaiz. Orduan, mozioaren bozkatzeari ekingo diogu, beraz, aldeko botuak, EH Bildu, kontrako botoak, EAJ, abstentzioa, Abotxanitz eta PSE. Hortaz, ez da onartu. Hurrengoa, muga pasabideen itxierari buruzko mozioa da eta EH Bilduk aurkeztua da. Eta beraz, hitza EH Bilduk hartuko du. Eskerrik asko, Txomin. Mozio hau arinago da, ez da horren teknikoa, orduan gainera baita ere aipatu EAJ-rekin negoziatu dugula. Ez dakigu aldaketa batzuk egon dira, gai ordenea banatu zenean aurkeztutako mozioarekin eta bazpare. Ez baduzu garaiz jaso berria, irakurriko dut testualki motza delako. Muga
muga pasabideen itxierari buruzko mozioa zari naiz. Pirineo Atlantikoetako prefeta, Gipuzkoa, Lapurdi, Nafarroa Garaia eta Nafarro bere arteko hainbat muga pasabide itxi ditu. Horren arrazoia izanik terrorismoaren aurkako borroka. Egun batetik bestera, eguneroko mugaz gaindi egiten duten herritarrek, bere joan etorriak gogorki baldintzatuta ikusi dituzte. Bai lan arloan, bizitza sozialean, zerbitzu eskurapenean eta bar. Estatuaren gainetik eguneroko bizitza egiteko lurralde eremu historikoan hedatzen da mugaren bi aldetara. Herrialdek ohiko bizimoduekin eraiki duten elkarri lotzen dioten kulturaren bidez. Espazio sozial bizia sortuz, Madriletik eta Parisetik urrun. Horregatik, gure lurraldetan bizitza baldintzatuta geratzen da. Horiek horrela, Hondarribiko Udalbatzara ekartzen ditugu puntu hauek bertan onartu daitezen. Lehenengoa, Euskal Herriko barne muga pasabideen itxiera publikoki salatzea. Bigarrena, Pirineo Atlantikoetako prefetari eskatzea pasabideak lehenbailen irekitzea. Bereziki Hondarribia Hendaiari lotuta egiten duen itsasontzi zerbitzua berriz abiaraztea. Hirugarrena, Hondarribiko Udalak gainerako erakundei eskatzea euren eragin ahalmena erabil dezaten erakunde batzuek egin duten moduan. Jaurlaritzak, Euroeskualdea, Hirigune Elkargoak eta bat. Gure eguneroko bizitzako harremanak berreskuratu ahal izateko pandemiak lagatzen duen neurrian. Horrela, Hondarribiko Udalak erabakitakoa helarazi egingo zaie Pirineo Atlantikoetako prefetari, EAEko Espainiako Erresumako ordezkariari, Jaurlaritzari eta Gipuzkoako aldun nagusiari. EJ eta Bilduren udaltaldeen artean adostutako mozioa. Horrela bukatzen da. Bai, hitz hartu nahi duenik, bada? Noemi, perdón. Sí, nosotros nos vamos a abstener en esta moción porque a raíz de los atentados del 29 de octubre en Niza, pues Francia ha declarado la alerta máxima por atentado. Entendemos, y con ello también la renuncia al Tratado de Schengen, ¿no? Y entendemos que habrá motivos para ello. Sobre todo porque desde la prefectura se han cerrado aquellos pasos fronterizos que eran menos transitados y también aquellos que tenían una alternativa, ¿no? Y bueno, pues Francia comunicó a España lo que iba a hacer y de hecho España no ha protestado y será que tienen alguna información y sabrán por qué es. Y además, si los niños en Hendaya en el colegio están haciendo simulacros antiterroristas y les enseñan a meterse debajo de las mesas y a cerrar bien la puerta si llega alguien que es extraño, y pues también será por algo, pues porque hay alguna información al respecto. Entonces nosotros lo respetamos y nos abstenemos en esta votación. Como Hondarribitaras, lo único que vamos a señalar es que en cuanto acabe esta restricción de circulación de personas entre Francia y España, y en nuestro caso entre Hondarribia y Hendaya, se restablezca cuanto antes el tránsito marítimo del barco y de la navette para que podamos seguir con nuestra vida habitual y con toda esa actividad que además va aumentando según nos acercamos a la época estival. Nosotros nos vamos a abstener. Gracias, Noemí. Bai, barkatu, Igor. Bai, guk aldiz aldeko bozka emango diogu. Aldeko bozka emango diogu iritzi diogulako komunitate baten barruan bagaudela ere sartuta, Eurohiria proiektuaren barruan bagaudela sartuta, eta ezin ditugu ulertu gure anaiak direnekin mugak itxiak eukitzea. Herri bezala partekatzen dugu Eurohiriaren proiektua. Eta Eurohiriaren proiektuaren barruan ezin dute mugak egon. Anaikideak gera eta muga horiek apurtu beharrean aurkitzen gera. Hori argudiatuta aldeko bozka emango dugu proposamenari. Eskerrik asko. Orduan, bozkatzeari ekingo diogu. Beraz, muga itxieraren kontrako proposamen
honi baiezko botoak, bai EAJ, Abotxanitz eta H Bildu, abstentzioa, PSE. Hortaz, onartua. Eta udal idazkariari ondo iruditzen baldin bazaio, hartuko ditugu gaurko 18. eta 19. ekaiak eta gobernu organoen kontrola. Gobernu organoen kontrolerako lehenengo gaia da 2008ko 2688 zenbakitik 2874 zenbakira eta 2021ko lehenengo zenbakitik 812 zenbakira bitarteko alkate dekretuen berri ematea. Horri buruz, azkeneko, nik uste abenduko kerspaldimanago udal batzan, eskaera egintzen, ia prozedura bat finka genezaken ikusita ze informazio kopuru handia jasotzen den dekretuetan, eta ia prozedura hori adostu dezakegun. Aipatu genuen, bozeramaile batzordean gaia landuko genula, nik uste dut lanketa egiten hasi garela, baina niri behintzat ez zaite argi gelditu gure artean prozedura finko bat zehaztu dugunik, eta orduan alde horretatik gogorarazi nahi nuke, berez horrelako dekretuen berri jasotzeko zalantzari gabe departamentu arduradunei galdetu eta haiengandik jaso daitekela, batzordetan galdetu eta berri ere eman daitekela, bozeramaile batzordean galdetu eta berri eman daitekela, eta noski udalbatzan ere bai. Nik uste dut, atzo bereziki aritu gineela, eta zentzu horretan uste dut, behintzat horixe proposatzen dizuet, gehiago lantzia, nolabait, librean ibiltzeak dituen ondorioak, nik uste dut ondorioak minon hobia izango delako moldaketa bat egitea. Atzoko bileran bertan, bai Abotxanitzen aldetik adierazi zen 27 dekreturi buruzko galdera egin naizela eta multzokatzeko asmoa zela, beste talden aldetik ez dut uste alakurik esan zenik, eta nik hor bai esan behar dut, egila dela atzoko bileran, alaxe aipatu zenez, ez dela bapateko galdera orain udalbatzan egiten dena, minon guri ere lantzeko aukera laburra izan dela. Orduan, horregatik, nire deia ere bada, pixka bat, bozeramaileon aldetik, prozedura adostu batera eta prozedura eroso batera iristeko bidean, oraindik beste pauso batzuk eman beharko ditugula. Minon, orduan, nahi baldin baduzue, Abotxanitzen gandik hasiko gara. Bai, eskerrik asko. Eta, azken bi udal batzetan gaiari buruz eskaera eginda bageundelako eta, beti badaudelako gauzak mahai gainean jartzeko eta uko egin izan digu bestetan, baina uste dugu jabetuta gaudelako baitare ordutegian ere aurrera goazela, alik eta modurik sinplenean eta errexenean egiteko asmoa adierazi nahi dugu. 4 multzotan banatu ditugu, berez 5 multzotan esango nuke banatu ditugula zera guztiak, galdetzeko genituen dekretu guztiak, 4 barruan sartzen ditugu dekretu pilo bat, orduan hoien inguruan galdetuko dut, eta beste 2 gauzatxo harin, uste dut, bati uko egingo diot gainera. Beste gauzatxo bat galdetuko dut, uste dut deno jakitea interesgarri delako. Lehenengo multzoa dirulaguntzen ingurukoa da, galdera. Ikusi ditugu, badaudela kiroletako elkarte edo ematen zaizkien dirulaguntzen arira dekretu pilo bat. Uste dugu
lehendik ere aritu garela gai honi, ez kiroletako alorrean, baizik beste departamentu batzuetan, baina uste dugu argitzea beharrezkoa dela. Izan ere, ulertu dudanaren arabera, arazoak sortu dira kiroletako diru laguntzen inguruan, eta ebazpena eginda, eta zoriontzen dugu ebazpena aldekoa izatea. Orain, hau ere, oinarri bera izan behar du, gogoratuko dugu guztiok, blues jaialdia saritu garenean, musika eskola saritu garenean, gobernuz kanpoko erakunde saritu garenean, eta irizpide aldaketa hau zoriontzen dugu, baina azalpenak behar ditula pentsatzen dugu ere. Horregatik, dekretu piloa dira, nahi bauzute zerrendatuko dizuet, ezakit beharrezko den, baina nik uste dut bere multzotasunean, orokortasunean informazio eskatzea zen gaur nahi genuena. Bai, erantzuko dugu eta gero pasako gara bigarren atalera. Bai, egia esan behar da, gainera hor akatsak egon badaudela eta errepikatutako dekreturik badagola. Beraz, hori eskatu dugu idazkaritzan zuzentzea eta departamentuarekin ere batera zuzentzea. Gaia argia da, kirol eremuan arlo ez profesionalean ibiltzen diren klubetan izaten diren ordainketen ingurukoa da. Ordainketa horien justifikazioa aintzat eman, ala ez. Eta hor, badaude irakurketak. Eta kasu honetan, kirol eremuan badago, nolabait esateko, legearen interpretazio bat kasu honetan kirol teknikariak egin duenarekin bat etorri iztena eta ondorioz kontuhartzaileak egin duenarekin bat etorri iztena eta iruditzen zitzaigun interpretazio horri helduta egin beharreko sozial hori oso garrantzitsua dela kontuan hartzen dugu eta kirol mailaren aldetik ere bai eta horregatikan heldu diogu. Horrelakoetan uste dut generalizazioek ere badutela arriskurik. Uste dugu, kasuan kasu, aztertu beharrekoak izaten direla eta hori egin dugu. Eta horretan saiatu gara. Esaten dute, hala ere, eskertu dugu galdetu izana, ze gainera ikusi dugu badagola dekreturen batean akatsa. Horixe da guk dugun ikuspuntu hori. Eta gero ja, uste dut beste gai batean sartuko ginatekela, beste paradigma batzutara pasatzea, aipatu diren kasu batzutan sartzea. Eta horregatikan, bai kirol diru laguntza hauetan zentratu gara. Bai. Ez dakit, bigarren multzoaz galdetu nahi den? Bai. Bigarren multzoan kontratazioan inguruko dekretuak. Aurrez ere, hainbat udal batzatan aritu izan gara, kontratazioen irregulartasunen inguruan eta kontratazio irregular edo irregulartasun horiekin amaitzeko bidea jartzearekin eta aritu gara hitz egiten behin baino gehiagotan, baino ikusten dugu behin hilabetera ateratzen. Barkatu, Igor, barkatu, ez dakit nina izen edo zure seinalearen. Beste ondo entzun diozue? Nik entzuten den, niri... Barkatu, orain bai, minon, pixka bat izoztu bezala intzaizu, eta nik behintzat ezin izan dizut ulertu, Eta orain ere ez. Lota da jatna? Barkatu, ni hemen naiz, botadiatia igual, ez? Ez dakit, gaizki portatzeagatik edo. Entzuten zait orain? Bai, entzuten da.
nolabait izoztu eginda, eta galdetu dugu hemen nire arazoa zen edo orokorra zen, eta ala jaso dugulako hitza hartu dezakezun eta berriz ondo entzuteko moduen esan favorez. Barkatu, Ministako? Ez dut ikusten. Bai, hor dago. Mugitu egin da. Igor, Ni hemen hau, dakit. Entzuten zaidan, ni ez da ezer aldatu aurrez. Ahotsa juten zaizu, Igor. Ez zuri ahotsa, baizik eta seinalea. Barkatu. Ohar bat jasotzen ari gera, etenaldia, jasotzen izate horra, administrazioaren aldetik. Konexioa dela esaten du. Aigartzen du hori, eta deskonektatu egin dela. Baina, niri entzuten diazute edo... Orain bai. Ni ez dakit barkatu, ni jarraitzen ari nintzen, ez dakit entzuten izuen eta egian zuken niri ez, baina... Ez, izoztu bezala, gelditu bezala eginda, eta hori jartzen ari dire, moztu egiten zaizula. Ja. Ez dakit kablearekin, wifi eta kablearekin. Bai, minon orain berriz gertatu, niri bentsat gertatu zait eta irudia. Diru laguntza behar dituzu ekipa hobeak erosteko, Igor. Ez dakit hardware edo softwarea, baina kakatzarra da. Eskatuko dugu Jaurlaritzari, ose? Bueno, azteko alkateari. Bueno, saiatuko nahi zila bideoak enduta... Barkatu, ninearekin nago, Bueno, barkatuko diazue, saiatuko gara jarraitzen. Saiatuko gara, egin dezakegun. Bai, esaten ari ginen... Saiatuko nahi zagian bideoari gabe ERS-eko... Bai, oso ondo. Ordan, aipatzen ari ginen, bigarren multzoa eta kontratazioa ari zinen. Barkatu, Bai, kontratazioak, kutsu gora bera, betiko dinamika ikusten dugula, hilabetero ikusten ditugula, bai, irregulartasunetako dekretuak, eta horrekin amaitzeko bidea nola jarri beharko litzateken, eta lanketa egin beharko genuken. Jaumin mikrofonoa. Barkatu, esaten ari nintzen, gaur hartu ditugun erabakiak hartuta. Esate baterako, etxez-etxeko laguntza buruz, prozesuari buruz, Txizunek aipamena egin du lehen. Guk gaur, bai erabaki dugula lizitaziorako pleguak onartzea. Bitarte horretan, bai pleguak onartu ahal izateko diru partida finkatu behar izan dugu urte hasieran aurrekontuetan geneukan bezala, eta horrek oztopoa edo erreparoa ekarri du, baina prozesuan gaude eta gauza bera bi adibideak hartzeagatik, lorezaintzarekin egin duguna. Ez dira horiek bakarrik, baditugu beste batzuk, esate baterako, kultur eta jardueretarako, esate baterako asistentzia lanak, hola oroa esan da, egiten direnak. Esan didate, pleguen idazketak aurrera egin dula eta epe laburrean izango ditugula. Horiek aktibatuak ditugu, ez daude geldirik. Gertatzen dena da, bitartean, esate baterako adjudikatu bitartean, orduan bai izango ditugula horrelakoak. Eta bereziki hemen aipatzen diren gainera batzuk, esate baterako, ezinbesteko
zerbitzuak dire, eta ezinbesteko zerbitzu horiek emanen behar ditugu, eta orduan teknikariek ere informatzen dute zerbitzu eman dela, eta nik altxatu izan ditut reparoak. Bai, bereziki horretan aipatu nahi nuke, 2009 ezkeroztik badagola baten bat, iraungita dagoen kontraturen bat, banago oker prebentzio komunitariokoa, eta lehentasuna emateko eskatuko nuke. Bai. Bai, hirugarren... Beste multzo bat orduan, askar. Barkatu. Bai, esan. Bai, barkatu. Beste multzo bat da hirigintzakoak. Hirigintzako kezkatuta gaude ikusten ditugulako obra txikien dekretuak, ekainekoak direla gutxi gorabehera orain ematen ari direnak, edo behintzat otsailaren 10 arteko epean, ekaina, uztaila, 6-7 hilabeteko epea badago bat, esango dut baita ere, zuhaitz bat kentzeako dekretu bat urtebeteko epearekin ematen dela baimena. Obra txikien kasuan ezin dugu, alde batetik legediak, lurzoroaren legediak 3 hilabeteko epean erantzun ematera behartzen dula gehienez, baino herritarrentzat ere ezinezkoa da 6 hilabete, 7 hilabete itxoitea obra txiki baten baimena lortzeko. Hori zuzendu beharra daukagu, lehen eguneratu beharra daukagu, zeren bestela herritarrek ez dituzte obra baimenak eskatuko, ez bari masaile erantzuten, eta gure okerrerako izango delako. Eta horrekin lotuta baita, obra ilegalen kasua aipatu nahi nuke. Badaude zenbait dekretu zerrendatu ditudanak, nolabait klandestinoak diren obrak edo izendatzen direnak, eta gogoratu nahi dut horrek bizilagunengan edo nolabait kalteak eragiten ditula, eta aspalditik oroituko zerate Juanito nik hemen gure artean ikusi nuenetik bazegoen eskatuaz nolabait lehen eratzea obra ilegala izendatutako bat eta klandestinoa eta dekretu bitartez aditzera eman zitzaiona lehen eratzeko beharra zeukala, gero ora begira beste bat mantzinenean etxe baten erdibitzea ere horren inguruan aritu ginen, badago ez dakiz zenbat dekretu eta ez dakiz zenbat prozedura egin diran, eta oraindik ikusten dugu badaudela legeztatu ezin diren obra ilegalak, eta horren inguruan zuzenketa egitea ezinbestean beharrezkoa dela, zeren bizilagunak kaltetuak suertatzen ari dira. Eta hori, hirigintzako blokean hori esatuzke. Bai, hirigintzari dagokionez aipatu genuen bere garaian, bereziki jarduerei diru laguntzak emateko eta mikroenpresei eta autonomei diru laguntzak emateko momentuan eskatutako baldintzen artean bazegola hirigintzaren aldetik konprobazioa egin beharra eta horrek lan handia eman du eta horrek atzerapen bat eragin du. Alde horretatik hori ikusi dugu. Badakigu beste alde batetik irisgarritasuna bezalako kontzeptuei lehentasuna eman zaiela. Bestela, baimenak ematen aritu direla sartu ahala. Eta hori hor dago. Eta bestetik, klaro, egin dugu, bai, bi arkitektu berri, esan dezagun, bi arkitekto berriren kontratazioa egin dugu, beste administrari baten kontratazioare egin dugu, hala ere, beste bi arkitekto hartu ahal izateko lan poltsak eskatu ditugu, IBAP-etik oraindik ez digute erantzun, eta arkitektu teknikoa ez dakit bat edo bi ere eskatu ditugun. Gertatzen dena da, ondo dakizuenez,
prozesu horiek gure eskutan baleude eta gu prozesu propioak egiteko erabaki hartuko bagenu, horre gure denbora beharko genukela. Eta horrek eragina du. Uste dut denak garela jakitun, uste dut gainera hirigintza departamentuan ere sufritzen ari direla alde horretatik eta noski herritarrei ematen diegun zerbitzuan sumatu egin da. Eta kasu horretan esaten dut bide horietatik edo bide horietara jo dugu eta kontua da horrek ez digula ematen gu nahiko genuken abiaduran erantzuna. Eta gero obra ilegala, clandestino eta hoien dekretuen inguruan, ohiko prozedura uste dute jarraitzen ari dela, ez dakite gauza zehatzagorik esan dezakedan, hain zuzen jokabidea bestetan izaten den jokabidea dela. Bueno, eta bukatzeko bai, 312 dekretua kontu hartzaile eta lanpostuaren inguruko dekretu hori, uste dut zinegotzi guztiok jakitea eta horren berri izatea interesgarria dela, aipatzen dut askotan aldi baterakotasuna udaletxe honetan izugarria den horretan, honek nolabait kontrako norabidea duenez, baita ere, mahai gainean jarri nahi nuke, dekretu bidez ikusi dut, eta uste dut zinegotzi guztio jakiteko beharra ere badaukagula. Bai, hor behar bada udalidazkariak nik ginen hobeto azalduko du, ginen berez ondo dakigunez kontu hartzaile plaza, eta Hondarribiak daukan kontu hartzaile mailari lotuta dago, kontu hartzaile plaza betetzeko Foru Aldundiak uste dut bi deialdi egiten dituela urtean zehar. Bat ekainean esan dezagun, eta horretara jakinarazten da Hondarribiko udaleko kontu hartzaile plaza bete gabe dagola, titularri gabe dagola, eta beraz horretara aurkeztu daitezkeen habilitatu estatalak, nazionalak esaten dute, minon estatalak aurkeztu daitezkela, eta orduan deialdi hori egiten denean ez da etortzen inor, ez Hondarribiko udalera bakarrik, baizik eta beste udaletara ere gertatzen ari da, ez dela, eta benetan Gipuzkoa mailan bakarrik ez, autonomia erkidego osoan behintzat arazoa da. Hori batetik, Foru Aldundiak egiten du deialdi bat, eta eman dezagun ekainean, eta udazkenean egiten du beste bat. Eta orduan, hori betetzeko, bidea horixe izango litzateke. Zein da gure kasua? Gure kasua da, kontu hartzaile lanetan ari den pertsona, kasu honetan, Laura Buska, berak badu plaza Asteasuko udaletxean. Asteasuko udaletxean plaza lortua du, zerbitzu komisio modura, zerbitzu eginkizun modura, eskatua du Hondarribiko udaletxean. Eta orduan, zerbitzu eginkizun hori 2 urte dako izaten denez, orain dela 2 urte, okerrez baldin banago eskatu zuen, eta eman zitzaion, eta orain berriro betetzeko modua horixe izan da. Beti ere, esan duguna, habilitatu estatal horiek oso gutxi dira, Laura da horietako bat, adibidez, eta horiek duten habilitazioaz gain, badute okerrez baldin banago maila bat, eta maila horri dagokien udaletan lan egin dezakete eta titulartasuna lortu dezakete. Eta bitartean horrela da. Orduan, hau benetan zera da, gaiak eta plazak betetzeko, hobeto esan, gaiak ez plazak betetzeko prozedura komplikatu xamarra, eta kasu honetan, eta aurreko aldean ikusten nahi naiz, gure udal idazkari Andrea, eta guk bai hitz egin dugula urte hasieratik, udal idazkariaren espero dugu bere jubilazio bideari heltzen dion momentuan eta jubilazio zentzu etimologikoan ere bai, atseginarekin lotua den zentzu horretan, hori gertatzen denerako guk plangintza bat bai egin dugula, proposatu dugula. Beti ere,
beti ere jakinda horrelako lanpostuetara ez daitezkela etorri, esan dezagun, bestelako lanpostuetara etor daitezken ezaugarriak dituzten pertsona. Eta orduan, horixe da. Eta ez dakit luzeegi aritu naiz, baina hori da arrazoia hori horrela betetzeko. Bai, Igor? Ez da inbesterako izan orduan ez, 27 dekretu horien zerrendatzea, ez? Ja. Bale, oso ondo, eskerrik asko. Badago beste dekretui buruzko beste galderarik? Ez, atala bukatutzat emango dugu eta erreguta galderak. Aipatuko ditugu, badago erreguta galderarik? Bai, Aitzol? Bueno, nik neukan bateria bat prestatu, baina ikusirik denboraz nahiko larri gabiltzala, utziko dut bat motx-motxan. Marinelen itxasbidea edo Muelako komunen inguruan. Ezagit txalori galdera, duzun Antxomin zuretzat. Teorian publikoki ikusi genuen abendu bukaeran irekiko zirela. Ni dakidala aste honetan astelenan pasa nintzen eta handik itxita jarrete zuten, eta egia da herritarrak kexu direla komunak berituztela eta bar, eta bueno, behintzat jakin ze egoretan dauden komun horiek, eta bestetik aberra aukera dago Hondartzako komunak irekitzeko. Horixe da guztia. Bai. Txalo. Bai, Aitzol. Izan genuen, eskatu zen komuneko, Muelatako komuna edo Marineren pasabideko komuneko horiek, Azulejokin hasileran arazo bat, eskatu zen bat, eta azkenian lusatu izan pila bat, eta guain, ja dago dena azulejatua, bihar fenolikoa jartzen dute, astelenian iturgina dator, eta ispilua, printzipioz, kristaleroa bi bidriera eta jarri berri de. Gaukagu arazo txiki bat atiarekin, printzipioz urrengo aste bukaierako iristen dela, eta ja bukatua. Gero garbitasuna prest dakagu baita ere ja irekitzeko bukatzen den bezain pronto. Elektrikarian lana udaletxekoak indute eta ere prest dago. Printzipioz atxegatu indena izan da Azulejoa eta ne ustez ja martxa hartu dute eta aurrera joango da. Bale. Eta gero Hondartzako komunetako aipamen hori, badaki zuen aldetikan eskaera hori egin dela, ahoz egin didate, saiatu naiz hori erantzuten irekitzen, baina zerbizio teknikotikan jartzen zuten, ezin zelako, batez ere garbitasun kontratuak ezin zelako epe batien hor jarri, segolako ez dakiz erroiuk. Eta holakon bat. Baina saiatu naiz hori irekitzen eta hala esan ziate. Eskerrik asko. Badago beste galderarik? Bai, Xavier? Bai, Josu moa jadate duen estaldi horrekin, motx-motxian. Bi galdera zuritxomin. Ikusi dugu sareetan Jaizkibel konpainian jarri duela kutun bat bialdu duela bai Aldundira eta bai Hondarribiko udalera, pentsatzen dut zure izenean Txomin. Galdetu nahi genuen besterik gabe, jaso duzun eta erantzuteko asmoi dagoen edo besterik ez. Nik erantzungo dizut, bai jaso dut, ez dut erantzun oraindik, ez dut erantzun mamiz hornitutako erantzun bat eman nahi nuelako edo eman nahi nukelako. Badakigulako bestela, esan balin badezaket, hau eta bestia eta proposamen zehatzik ez balin badago, oraindik nola baita esateko, mesfidantza onditu iten delako. Ondo dakizune, Xavier, bozeramaleak elkartu gera San Sebastian egunean, beraz urtarrilaren 20an, bozeramaleak elkartu gera otsailaren 3an, eta elkarrekin hainbat proposamen aztertzen aritu gera erraztaile lanetan ari diren Jenny Pierce eta Maider Marainarekin. Eta orduan, bi bilera horietan, horien oinarri modura abiatu ginen, haiek egindako proposamenetik, gure artean jasotako proposamenen azterketa egiten aritu gera, ondo dakizunez, eta proposamen horien artean adostasuna lortu
eta errastaileen berriro ere lanketa bat egitearekin, nik uste dut epe laburrean, ez dakit, datorren astean izango den, edo horrengo astean izango den. Nion bai, izango dugula, eta espero dudalanik, lau udal taldeok adostutako proposamen bat izatea. Nik nahi nuke, bai Jaizkibeli eta bai alardearekin zer ikusi duten beste guztiei, proposamen hori, adosten dugun proposamen hori, mahai gainean jarri. Eta erantzuna ematea, ukitu daiteken erantzuna, eta ez, esan dezagun lanean ari gera bezalako erantzuna. Eta orduan, zentzu horretan, nik ez dut batera arazorik, informalki adierazteko, formalki adierazti behar baldin bada, niri gustatuko litzaidake, aipatu duan bezala, eduki horrekin erantzutea. Mila esker, argipenak emateatik zuen. Bai, zoi. Bueno, batzuek utzin... barkatu. Igorrek. Igor, barkatu, mikroa. Bai, barkatu. Bi gauza, eske, kentzen dut bideoa bestela niri ere eten iten zaita. Agian eta iten zungo. Botako ditut bi galdera azkarrak eta erantzun errexekoak bukatzera bidean. Alde batetik, alkate jaunak aipatu du, bilera honen hasieran informazio eskubide urraketaren inguruko erantzunaren ingurukoak nolabait urrian adostu zuen udalbatzak 2 hilabeteko epean edukiko genuela jarraibide xorta, 4 hilabete pasa dira eta berriro jarri nahi dugu mahai gainean. Gaia, sentitzen dugu gure lanketa egiteko beharrezko dugun informazioa jasotzeko zailtasunak ditugula. Eta hori oinarrizko eskubide baten heinean gogorarazi nahi dugu eta jarraibide horiek ezinbesteko. Entzun zait, barkatu. Joan egiten da, pixkat izoztu bezala egiten da. Barkatu, kenduko dut kamera, bale? Uste dut horrela hobe funtzionatzen dula eta. Esaten nuen, informazio eskubideen urraketaren inguruan, alkateak aipatu duena bilera hasieran, nik ere berretsi nahi dudala, 4 hilabete pasa direla ja, eta 2 hilabeterako konpromisoa hartu zela jarraibide xorta bat egiteko, eta gure eguneroko lanketan oinarrizko eskubidea dugu informazio izatea gure lanak egin ahal izateko. Zailtasunak ditugu gure lana egin ahal izateko, edo denbora asko galtzen dugu, ez dugulako jarraibide xorta hori. Eta ibili behar dugulako atez-ate unean uneko nolabaiteko erantzun ezberdin bat jasotzeko. Mesedez eskatzen dut berriro ere, izan ere urrian aurkeztu genuen urtebete pasa zela aurreko aldian aurkeztu genuela, beste 4 hilabete pasa direia eta mesedez helarazi ja nola lor dezakegun beharrezko dugun informazioa. Aipatu dut bilera hasieran, nire aldetik ere alegin hori. Ez dakit entzun den. Bai, entzun da bai. Bai, eta zein zenun bigarrena, Igor? Norbaiteko adu Igorrekin hitz egiteko aukerarik, edo badaki zer planteatu nahi zuen? Bestela, ez dakit gaizki iruditzen zaizuen, ja 10 gutxi dire, etxeratze agindu hori ere badugu 10etan, batzuk gure bilera utzi dute horregatik, ez dakit iruditzen zaizuen. Utziko dugu gaurkoz, bai? Bai, esaten du bukatutzat ematen dugula, bai. Ordan bukatutzat emango dugu gaurkoa, eta hori zaindu zuen burua, zaindu
inguruko guztiak, ze Hondarribia jaisten ari da, baina oraindik, bueno, pues, kezkatzeko moduan gaude. Bai, mila esker guztiei. Agur, agur. Bai, mila esker, agur, Gabon. Agur. Ricardo, listo.